chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Ongi etorri, ikusen zule, Beasain proban gaude urte betez, iaz gogoratuko duzue nola ibili ginen zuzenekoan, eta aurten ere apostua egingo dugu lasterketa aurten ere zuzenean emititzeko. Aurten gauza batzuk ondo, beste batzuk gaizki atera ziren, hobetzeko apostua egin dugu, urte osoa dagoeneko hobetzen pasa dugu, gauza berriak sartu ditugu, gauza batzuk aldatu, eta gaurkoan ere ez genuen urtea bukatu nahi zuzenekorik bota gabe. Gaurkoa ez da bakarra izango, oraindik ere lasterketaren bat zuzenean disfrutatu ahal izango duzue urte honetan zehar, baina aurten, urte bete eta gero, bueltatu nahi genuen zuzeneko formatu honetara. Horretarako, badakizue, nahi beti tokatzen zain motoan izateko, eta gaurkoan, bikide oso aproposak ekarri ditugu. Transmisioa Ibai Txikoren esku joanen da, eta txirrendulari profesional bat izango dugu komentarista edo aholkulari bezala. Lasterketa hau irabazi zuen duela 4 urte, gaur egun Euskal Telebistan dago, urretxuarra da, beraz ibilbidea oso ondo ezagutzen dugu. Xabi, duela 4 urte irabazi zen duen lasterketa hau, zer gogoratzen duzu? Lasterketa hau txiki-txikitatikan oso lasterketa berezia dela pentsatzeet, eta juveniletan 2 aldiz korritu nun, eta denboraldiko lasterketa garrantzitsuenetarikoa dela pentsatzeet, ez? Eta espero dut gaur dena urtero bezala oso ondo jutea, eta txirrindularik ahalik eta espektakulo handina ematea. Ibilbidea bikaina ezagutzen duzu, nolakoa da, zer ikuiko du ibilbide honek, bikaina ezagutzen duzuna da? Azkeneko urtetan lasterketan ibilbidea aldatzen junda, eta nik uste eta urtengo ibilbideen asko selekzionatzen dola Gabiriko azkeneko egoerak, ez? Nik uste ikusiko dugu nola juten da, iesaldik ze errenta dauken, baina hautagai nagusik hor jo inbarko dutela, eta nire ustez hori jeitsiera eta Olaberriko azkeneko igoeran hor dezituko dela lasterketa. Ibai, zuk kontatu behar diguzu nola juten da lasterketa, bikaina ezagutzen duzu tropela hautagai nagusiak zeintzuk dira? Argi dago, Marke Belokik maila txukuna erakutsi dola aurten urte guztin zehar, eta nik uste bea izango dela hautagai nagusia, eta pelotiko gehienak bere zain egongo diala, baina Euskaldun arte baita Alartzia, Errasti, Irisarri bea ere horri bidikola, eta Eolo Kometak baita beti ekartzen du hautagai nagusin bat, ikusiko egiteuten horiek baita gaurkon. Beraz, badakizue, gau gantxe bertan hasiko gara zuzenekoarekin, lasterketa gutxu bera beharko luke lehenengo ordua bete eta atagoiten gora, zuzenean goaz, bi inteligente hauek kontatuko dizuete, disfrutatu, eta badakizue beti aprobetxatuz noski gure kanaleko kidein zaitezketela eta gure kanala apoiatzea dakazuela. Eskerrik asko eta disfrutatu lasterketa. Ongi etorri, ikusen zule, Beasain proban gaude. Eta ongi etorri gaurko Beasaingo proba honetara, premundial probara, hemen gaude zuzenean, hemen aurreko urteko irudi batzuk ditugu oraintxe bertan, eta ikusiko dugu gaurkoan zer ikusten dugun. Ikusi dugu honezkero iesaldi txiki bat egina dagoela, eta goiti igotzen ari direla, eta atzetikan MMR taldea honezkero lanean hasi da, eta ea
brinkolako pas horretan eta zer gertatzen den. Arriskutsu xamarra da eta ea pelotoiak zer joera hartzen duen. Bai, egunon. Hemen ikusten nahi bezala lehengo urteko iruditan oso eguraldi ona intzon lehengo urten, aurten berriz guztiz... Kaskarra, eguraldi kaskarra gaurkoa. Bai. Eta ikusi dugu lehenengo orduan ihesaldia sortu dela eta pelotoia ni ustet nerviosismo handia ikusi gula lehenengo ordu honetan, ez? Eta lasterketa denbora guztin adi otekoa da eta ber txirrindulariek zer eskaintzen diguten. Eta hemen ikusten dugu lehen urteko garaia, Abel Odon, bigarren sailkatua Mikel Unzilla eta hirugarrena Marke Beloki aurten ere irteragunean dagoela eta berarekin idizketan egon gago izen eta esan digu gogotsu datorrela eta lehen urteko hirugarren postu hori hobetzeko asmoz. Bai, nire ustez hautagai nagusia da, ez? Azkenen Espaini mailan dagoen txirrindulari horretarikoa da eta bai jendeakin hitz egiten goizen mundu guztik pentsatzeo beha dela hautagai nagusia, baina gero errepiden demostratu beharko da, ez? Eta hemen daukeu gaurko ibilbidea, hasieran jain dute Alegiko buelta hori, orain Atagoiti igo, Brinkolako buelta, jeitsi, Olaberriko mendatea igo, berriz ere Ormaiztegi aldera bideratuko dira, Gabiriko mendate hori igotzeko, Gabiriko mendatea jeitsi, Olaberriko mendatea berriz ere igo, eta ja helmugan egongo dira txirrindulariak. Bai, eguneko lehenengo mendatean gora dare, kilometro bat edo bi falta zaizkie lehenengo txirrindulariei, eta gero ikusi dezakegu Brinkolako buelta horretan ni uste errepidea oso bustita egongo dela eta arriskutsua izango da hori, ondoren Atagoitiko jeitsiera oso arriskutsua dala ere pentsatzeet eta nik uste hor ja pelotoia pixka puska egingo dela errepide horretan eta Olaberriko lehenengo pason aurkituko gea, nik uste hor beste ihesaldi bat posible dela egitea eta azkeneko bi portutan hor jolastuko dela lasterketa. Bai, azkenen Gabiriko mendatea 10 kilometro faltan igotzen dute eta gero Olaberriko mendatea 5 kilometro faltan, hor ja lasterketa oso txikituta jungo da eta nola ukatzen den. Lehen urte bezala talde txiki baten edo zuk iraizun urte bezala, bakarrik, helmugan. Bai, nik uste eta urten segurona banaka iritsiko diela, eguraldia, errepidea, lasterketa azkar dijo eta Gabiriko mendate hori oso gorra, ez? 5 kilometro 0,9 baino 10% aldapak aurkitzen ditugu azkeneko kilometro eta erdin eta hor errepidek asko eusteo eta baita jeitxera ere teknikoa da. Bai. Nik jeitxera hori ondo ezagutzen dugu, hemendikan asko entrenatzen dugu eta azkenen Gabirin bakigu, lehenengo 3 kilometro lehenengo 3-4 kilometrok nahiko erresa die eta gero azkeneko kilometro erdi hori da penditza gehien duen zatia. Hemen ikuste ditugu gaurko lehenengo zuzeneko irudik eta ointxe bertan Brinkolako zona horretan aurkitzen da ihesaldia, ez? Errepidea oso estua, Atagoiti Mateo gainditu dutela eta hemen lasterketa buruko 5 txirrindularik. Bai, errepidea oso estua, kolokazio oso garrantzitsua gehien bat pelotoien eta hemen ditugu gaurko ihesaldik, Bidor Txararekin Einaut Otegi, 114rekin Aimar Marin, 204 dortxalarekin Lohan Buiez, 193 dortxalarekin Eneko Egurola eta 314 dortxalarekin Emilio Etxabarria. Hauek dira gaurko ihesaldia osatzen duten boskotea eta ikusiko dugu noaino iristeko aukera ematen dien pelotoiak.
Justo oaintxe Barrendiolako urtegin azpin aurkitzen die, eskubita hartu du Iesaldik eta errepide hobego batea ateatzen die. Bai, nik uste eta pelotoien eskertuko dutela. Hasierako zati hori oso estua eta tentsio asko egongo da, kolokazio oso garrantzitsu delako gaur nik esango non egun guztin zehar. Eta, bueno, errepidea zabala, ez da oso zabala, baina zabalago bat beti eskertzen da hor. Mintzat, 6-7 txirrindulari sartzen die errepiden zabalen, eta beste ordea 2-3 eta joka. Bai, iritsi zaigu Atagoitin gora eguneko lehenengo erorikok egon diela, baina bueno, ematen do mundu guztia berrio martxan daola. Eta, ba, bueno, haintxe ikusi ezakegu 77 kilometro falta diela helmugara iristeko, eta ba, Iesaldik badauke, errenta badauke, minutu bateko errenta dala pasatze gute, eta, bueno, ba, bada baldea. Bai, nik uste talde txukuna dela behaientzat, ba, hola berrira iristeko aukera ea lortzen duten, eta, bueno, ikusiko dugu gehien bat Atagoitiko igoera hau nik uste ez dela oso gogorra, baina jeitxera ba, azkenen 9 kilometro eta oso zigizagatxoa da, eta ikusiko dugu lurra nola dagoen, nahiko busti aurkitute igotzen naiziela, ba, ikusiko dugu aldapa bera batek erasoa jotzen duen, edo Iesaldin zer gertatzen da boskote honekin. Bueno, ba, ikusi ezakegu 5 txirrindulari hauek dauketen koordinazioa eta bueno, barrelego eta ondo pasatzen nahi dela, ez? Abiadura nahiko handia da, eta oantxe bertan ba, kilometro baten berriro eskubita hartuko dute, Atagoitiko biderantz berriro, eta bueno, nik uste hor txirrindularik pelotoia halko dutela ikusi, ez? Azkenen pelotoia tropela ba, beko bidetik handator, eta nik uste behaiek ba, momentum baten errenta hori bisualki ikusiko dutela. Bai, azkenen hor biraketa itezu 180 gradukoa, eta Iesaldia beruntzatziko da juten, eta pelotoiak, ba, zuk esan ezun, ba, erreferentzi bisual hori lortuko do, behaiek oain ikusten egan errepidontatik jongo dira, eta Iesaldia ba, beruntz jongo da, eta nik uste hori beti dela motivazio bat. Ikustea bintzat kontrolatzeko, nahiz esan minutua dela, zuk askotan nahiago ez du erreferentzi bisual bat, bintzat hor dituzula ikusten dezulako, eta horrek baita askotan gehien bat gaurko favoritoi ba, lasaitasun bat ematen die, gehien bat karrera kontrolpenera emateko, eta arazoi gabe pasatzeko ba, lehengo kilometro hauek. Bueno, nik uste 5 txirrindulari hauen taktika oso ona dala, ez? Azkenen eguneko Iesaldin zijoz, eta bueno, gero batez ere oain hemendikan 5 kilometro eta berrio Atagoitigoko ute, 2 kilometro diela, eguneko 3 penditzakin, eta ba, bueno, behaiek azkenen jeitxiera arriskutsu hori aurrekan ingo dute, ez? Eta nik uste jeitxiera horretan pelotoia zati askotan puskauko dela, azkar jaisten badie, eta behaiek behintzat ba, horretik jungo dira, eta igual beste taldetxo batekin elkartu halko die, eta ba, bueno, ja nik usteet ba, jende asko aurretikan jungo diela, eta bueno, a ber, noaino iristen dien. Ba, ez duk ez ez, nik usteet oso taktika ona dela gaurkon, Iesaldin jun, eta gehien bat atzeko erorketak eta tentsio hori guztia alde batera utzi, eta nik uste bosta dutela interesa Iesaldi hau alik eta urruten iristeko, gero ba, adibidez, Olaberriko mendaten harrapatzen badie, baina aurreko talden doaz, eta ba, taldek batei edo laguntzeko kasun, ba, bertan, adibidez, limusinek bai momentum baten Ibai Irisarri lagundu barra baldin badio, ba, horrekiko luke taldekide bat, edo Aimar Marinbeak ba, Jordan Garzia baita lagundu zetaken, eta iparraldek baita ba, berdina Kaiet Iribarnekin. Azkenen erakutsi dute aurten nivel txukuna, eta ikusiko eguea talde horiek zerabakia hartzen duten taktika dagokionez. Bai, bueno, hemen Iesaldin ikusi dezakegu Lohan Bullez, eta bueno, nik uste sasoi honen datorrela, ez? Azkenen, azkeneko lasterketetan Dikastilloko ba, 2 lasterketa horietan 10garren inda dator, erlojupekon. Eta nik usteet ba, demostratzen nahi dela pedalkolpe on batekin
Tortzeala, gero ere uda parten oso ondo ibili den txirrindularia da, Trofeo Fundazion 6. izandakoa da, eta Trofeo de Escaleras Agerrin ere 5. sailkatu zen. Eta nik uste bere liderrantzat iten nahi dan lan hori, o behintzat aurretik jutea, oso taktika hona dela bere taldeantzat, eta aber nola ematen den lasterketa. Bai, lasterketa honetan normalen beti oten da iesaldi bat, hola lehenengo kilometrotan beti uzten dute, eta esaten dugu, azkenen beti aurren taldekin bat eukitzek lasaitasun bada, bai lan aiteko garaian atzetikan peloto hien, ez ezu tiraka jarri behar taldea, eta aurren, nik uste zuk esan bezala, koordinazio hona daukete, bosta dute interesa, eta ikusiko, bain justo atagoitiko mendati gotzen hasi die, bain ezkerretar hartuko dute kruzea, eta 2 kilometroko igoratxakoiko dute. Einautotegi 2 dorsalarekin doan txirrindularia 5. izan zen Iruki sarian, abuztuaren 20an, eta nik uste bere taldea, apostua Ibai Irisarri dela esan dezakegu, ez? Bai, goizen nire naiz erraziona dauket limusin taldekokin, eta esan diate, oso gotxu bat zela lasterta honeta, beti ilusio egiten duen lasterketa badala, eta Ibai Irisarri laguntzeko intentzioak indatuzela. Eta esan digute olio pixka daola, baina ala ere arriskutsuago izango da jeitxera, baina ala ere normal jeitxikola. Hasiera baten neutralizatu inbartzuten jeitxera, baina azken erabaki dute ez dela hori egingo. Baina ala ere olio baldin bago arriskua hor egongo da euriaz gain. Bai, hori da, iritsi zaigu 5 minutu esan digute hasiera batean neutralizatu egingo zela jeitxera, olioa omen dagoela errepidean, eta oraintxe esan digute oso zaila dela lasterketa gelditzea edo neutralizatzea, eta ematen du denak normal jarraituko duela, ez? Ikusi dezake 5 txirrindulariak lehen esan dugu bezala, atzetik pelotoia puskau ingo dela, eta abertze gertatzen den, espero dugu erorikorik ez egotea, baina ja jeitxiera sigisagatxua da, eta orain pasa diguten informazioarekin, nik uste arriskutsu egongo dela, ez? Bai, tentsioa egongo da jeitxera luzea delako eta posizioatik, eta gero gaina seguro zuzendarek abiso dela olio hori zeola lurren, eta denak nahiko dute aurren pasa jeitxera hori, eta nik uste aita goiti arrazoi horregatik azkar igoko dela alde ondatikan, azkar igotzeko portua da, ez dauke penditza asko, eta velozidaden igotzen da. Eta horri ikusi dugu pixkanakaia eraso batzuk gaidea iesaldin, edo FB informatikako txirrenduaria geratzen nahi da, eta ikusi dugu 1:35 erakutsi de, ja tarte txukuna, eta ikusiko noaino iristen dien. Nik uste dut hain beraientzat txarra dela oli hori eukitzea, eta hemen ikuste dugu, sakanako kotxen arazoa. Bai, oantxe bertan ikusteat, iesaldia oso azkar digola, minutu bat eta 35 errenta daukatela, eta ikusi dugu oantxe bertan, oin dela 10 segundu, Aimar Marin geratzen ari zela, ez? Honek erakusten du iesaldia oso azkar dijoala, eta tropelak edo zenbat txirrindularik harrapatzen dituzten iesaldi hau. Bai, pena da, azkenen behin iesaldian sartuta eta igual ez du egunik onena eduki, eta horrelako lasterreta batez hainbestez gozatzeaz, pena bere partez, eta ikusten dugu, ja hemen jendeek ritmo gehiago nahi jarri, ikusten dugu limusineko txirrindulariak aurrera jo nahi dola, baina beste ez diotela nahi asko lagundu. Batzuk jasia mokoka, ormaiztiko txakuraren egiten, gurpilen jarri, eta erregurik ez eman, baina nik uste horrela azten badea ia 75 kilometro faltan ez dutela ezer egingo. Azkenen oantxe egin barrutena den arten ados jarri, eta aurrera kajun. Eta pasatzen duten azken informazioa,
da Atagoiti gora lasterketa gelditu egingo dela edo neutralizatu egingo dela. Momentuz lasterketa ordoa, bere martxan, eta bueno, ez dakigu azkenean geldituko diren edo ez, baina pasa diguten informazioa hori da, eta bueno, ea ikusten dugun irudietan abertzer gertatzen den iesaldearekin. Dagoeneko kilometro bat edo gutxiago falta zaie gora iristeko. Bai, azkenen ertzainan erabaki bat izan da, horren ez zon gerau nahi, baina ertzainak esan do ezin dela kondizio horietan jeitsi, eta ikusiko, ja zuk esan ez bezala, ja ez da kilometro bat ez zaie falta gora iristeko, eta ikusiko geratzen dien. Baina, bueno, beti bezala, geratzen baie, gero beraien errenta aplikatuko zaie, eta ikusiko, baina lasterketa honen parte interesgarria, eta goitiko jeitxera kentzen bada, asko alda daiteke lasterketa honen jarrera. Eta ikustea iruditan, ez? Jende asko Atagoiti goran, ez? Azkenen junior mailan urteko lasterketarik garrantzitsuenetakoa da, eta jendea hurbiltzen da ikustera. Bai, beti, gaina euskal afizioa beti da hor, gurasok eta beti gerturatzen die gaztei animatzea, eta bueno, ikusten dugu, Atagoitiko gaina oso beteta jendez. Bai, jende asko, eta ikusten dugu... Bai, geratu egiten die txirrindulari, Iparraldeko txirrindularia... Abraham Olano federazioko kide bat gerau indie txirrindulari, eta ikusiko ea zer gertatzen den, eta... Bueno, geratu indie, ea ez den askorako, eta ertzaina hemen ikusten dugu ertzaina organizatzaiekin hitz egiten, eta zerak izuen, berta bera utzi ez uste, nik uste neutralizatuta jeitsiko dela, arriskuik ez eukitzeko, eta denak batea jeitsi, arriskuik ez, eta gero berriz ormaiztin egurra. Bai, nik uste ez dela karrera suspendituko ez, azkenen, olioa, esan digute olioa omen daola jeitxiera honetan, eta, jeitxiera ja nahiko kurba asko dauzke jeitxierak, oso azkar juten da, normalen ere errepidea zikina egotea, eta ez dakigu seguru zergatikan gerau duten, baina, informazioik iriste zaigun edo zer esate guten. Bai, azkenen esan dugu, beti Atagoitiko jeitxera hori arriskutsua izan ohi da, eta azkar garbitzen duten oli hori, eta ez duten lasterketa denbora asko gelditu daukitzen, ze temperatura honekin baita baten bat hotz geratu, eta gero ez duen lortzen bere maila guztiz ona ematen. Bai, 50 kilometro falta die helmugarako, dagoeneko ja 60 indituzte, eta azkeneko informazioa lasterketa burua Atagoitin gora neutralizaua izan da, eta azkeneko referentzitan minutu bat eta 35 segunduko aldea zeuken tropelakiko, ez? Bai, hemen ikuste iparraldeko txirrindulari bat esplikazio ematen, eskatzen, eta hemen beste lehen geratu den txirrindulari hori, Aimar Marin, FB informatikako txirrindulari oaintxe iritsi da Atagoitiko gainera, eta erlojuak martxan demorak hartzeko. Bestela, iesaldian dihozten txirrindularentzat sekulako aberia egiten die. Behaiek kriston esfortzua iesaldian sartzeko, eta ez daukete bat ere onurarik. Espero denbora hori aplikatzea, eta ormaiztin minutu eta erdiko errenta horrekin hastea. Hori da, azkenen nik uste karrera neutralizatzea, erabaki zail bat dela, baina, azkenen txirrindularin segurtasuneako da, ez? Eta askotan ikusi dugu profesionalen lasterketak ere neutralizatu indiela, aurten ogran kaminon, elurragatikan eta bisibilitatea zala eta ezan oso arriskutsu zeon errepidea, eta baita neutralizatu intzan, eta gogoratu dezakegu ere Frantziako turrean, orain dela urte batzuk, Egan Bernalen turrean, lasterketa burun zeola Egan Bernal, gerau intzan, eta
askotan pasatzen diela olako gauzak, ez? Bai, azkenean nik uste ez dela lasterretan txarrerako, baizik eta txirrindularen segurtasunerako eta erabaki ona izan da. Azkenean da on tentsiokin maldan bera hautatzen be eta oliokin aurkitezkero, txirrindularen bat golpea jo eta ambulantzin jutea ez da gustokoa. Eta nik uste hor organizatzen partez oso erabaki ona, geratu, denak batera jaitsi Atagoitiko portua eta gero ja berriz martxan jarri. Hori da, hain seguru aski txirrindularik nervio askokin egongo diela, azkenen ordu eta piko dijoz tentsio askokin, eta errepente lasterketa geratzea ez da erresa behaientzat, ez da erresa ertzaintzantzat, ez da erresa taldeko ekipo ezberdinentzat, eta hain Atagoitin nik usteet mundu guztia nervio askokin egongo dela, eta aber zenbat minututan edo ze kondiziotan egiten duten jaitsiera eta noiz jarraitzen duen lasterketak. Bai, erabaki bat azkar hartzen duten eta txirrindulariak ez dianen behar denbora asko Atagoitiko gainean geldi, ze ez dela hotz geratu eta gero Olaberriko mendatea hotz hastea gogorra izango da batzuntzat. Oso portu motza, baina oso esplosiboa eta karrearen etorkizunako nik uste interesgarri izango dela zenbat denbora egoten dian Atagoitiko gainen geldi. Eta esan digute gasoila segurona gaur goizen, orain dela minutu gutxi lasterketa pasa, baino minutu gutxi batzuk lehen hau gertu dela, ze goizen rekonozimentua egiten errepidea garbi zeon eta batean lasterketa pasa eta mundu guztik esan omen du gasoil usain asko zeola eta ikusiten zala, así que ez dakit kamioien bati edo kotxeen matxuraren bat gasolina galdu dola, baina gertatzen dien gauza dira, azkenen edozein lasterretan gerta daiteke eta ezin da ez horren aurka ez errin. Azkenen hori dauke txirrindularitzak, kotxeok pasatzen dian lekutik hangoaz eta kotxeatek matxura baldin bauke, hori horako gauzak gerta daitezke. Ez, azkenen argi dago dala gauza bat ezin dala kontrola, ez? Ontsa bertan iruditan ikusi dezakegu Beasaineko paso hori. Bai. Eta irudi hauek grabautako irudik die, eta Beasaineko paso hori arriskutsua da, ez? Ze errepide zabal batetik zatoz, eta lasterketa askotan egiten den paso bat da, eta orain ikusi dezakegu errepidea oso estua dela, ezkerren barrote darela, eta hor pelotoien kontu handik juteko momentua. Bai, beti izaten da tentsio asko momentu bat, nazionalen sartzen geha, eta gero irtetzeako beti egiten da tentsio puntu hori, gehien bat Beasaingo herriko paso hori aurren sartzeko, ze pinturagatik zebrabidetan eta beti dago arrisku gehiago, eta tentsio hori beti lasterta guztitan egoten da, eta oso ohikoa izaten da nazionalen eroriko bat edola tentsio nabarmenagatik. Eta hemen ja txirrindularik zeren Beasaingo herria pasatzen ia irteeran, ja Atagoitiko mendatera bidean, eta hemen ikusi ditugu oantxe bertan iesaldian 4 pertsonak osatzen dute, baina horietako bat iruditan ikusten duen bat honezkero geratuta dago iesalditik. Bai, eta Beasaineko paso horretan ez geren zuzenen oraindik, baino tarteko helmuga bat zeon. Eguneko lehenengo tarteko helmuga, eta irudi hauetan ikusi duen bezala Johan Bullez pasatu da, indartsu ikusten zaio txirrindulari horri. Azkenen baita bigarren mailako sari gisa esan dezakegu dela, baina beti da politia podiumea igotzeko aukera eukitzea, eta nik usteet ondo egiten dola horrelako sailkapen bat borrokatzen. Beretzat baita podiumen ikustea politia izan daiteke. Bai, azkenen gure honetan ikustea gero 79 kilometron beste tarteko helmuga daola, eta nik egia esan zaila ikusteet.
berriro pasatzea, ez? Azkenen bitarteko helmuga die, 3 puntu, 2 puntu eta puntu bat ematen dituzte, eta bigarren paso horretan pasatzen den txirrindulariak nik uste eramango dola sari hori, ez? Ikusi iruditan ez diotela asko disputau, ze konturatzeie bigarren paso horretan pasatzen den txirrindularia metan aurrerago sartuko dela eta sari hori beretzat izango dela edo. Bai, eta hemen ja zuzeneko irudi ditugu eta ikusten dugu. Atagoitiko mendatea jeisten ari dira neutralizatuta txirrindularik eta bueno, ikuste dugu suabe, arriskui gabe eta aukera daukeun ikusteko gasoil oli hori nun aurkitzen den, esan digute oso nabarmena dela. Bai, nik uste jaitxera hau neutralizauta ingo dela beraino eta beran ez dakit geldituko dituzten berriro txirrindulariak eta berriro emango den irtera diferentzia pelotoiarekiko dauketen diferentzia hori kontuan eukita, ez? Bai, ointxe bertan ez dugu pelotoiko irudiri, baina seguro pelotoia ere hola jeisten ari dela, suabe, eta, nik uste jende asko baita bain pixkat lasaitasunakin hartuko jeitxera hauz, eta oso diferente izangoa. Hau neutralizatu ez bazan, bain egongo zian jeisten oso azkar eta tentsio askokin. Lurra bustie da olako eta pinun ostoiek beti lurren gehatzen dira eta ez dizu bate segurtasunik ematen. Pena da azkenean nik uste txirrindulari asko gogokin zerela jeitxera horrentzat, ez? Azkenen badare txirrindularik oso ondo jeisten dielak eta beste batzuk ere oso gaizki jeisten denak eta nik uste lasterketa bai goraka eta bai beraka jolasten dela, ez? Azkenen, pena da beraka oso onak dien txirrindularik aukera hau ez eukitzea, baina nik uste lasterketan segurtasunagatik dela, azkenen gasoila oso arriskutsua da txirrindulari guztintzat eta hartu den erabaki hau guztientzat ona dela. Bai, eta azkenen beti esaten dena, igual karraira hazi baina gehiago aldezu karrera galdu aldapa bera. Azkenen adrenalina puntu horretan zoaz, ez duzu bate kontrolatzen eta arriskori dago erortzeko. Nik usteet guk badakiguainak goizen esan digute batek maldan bera saiatu nahi zola, gaina atagoitiko maldan bera oso ondo ezagutezon aldapa jeitxera bat zelako, eta beretzat pena bat eta ikusiko ze saiakera egiten duen, baina seguro maldan bera. Oso jeitxeretan oso ondo. Hor, ezkerreko karrilean gasoila da hola. Azkenen txirrindularik eskuiko karriletik jeisten nahi die, xua dijoz, eta iritsi zaigun informazioa da eroriko keon diela pelotoien neutralizauta jeitxita. Txirrindularin bat lurrea jun omen dela, horietako bat Aimar Alartzia esan digute dela, Iruki taldeko hautagai nagusietako bat. Gaurko hautagai nagusietako bat eta espero dugu ez eukitzea ezer eta jarraitu alizatea. Ea informazio gehiago. Eta oain utziko izuegu goizen eukideun elkarrizta bat, Markel Belokirekin, Gasteizko mutila eta guretzat gaurko hautagai nagusik. Esaten digun Markelek gaurko lastertari buruz. Beno, Markel Beloki, behasain proba, aurten Euskal Herrian, ikusi zaitu hainbat lasterketa irabazten ikusu Bizkaiko itzulean bezala, baina hemendik ere gure kama aurrean ezin dugun ikusita lehenengo aldia eta azkeneko aurten nola espero duzu gaurko lasterketa? Esan urtekoekin konparatuta zailagoa gogorragoa, ez? Baina, gustoko dugu ibilbidea eta ondo egiten saiatuko gara. Riora Eldoron egindakoaren ostean favorito nagusitzat hartu behar zaitugu, baina egia da partaidetza oso ona dugula gaurkoan. Bai, partaidetza oso ona da. Riberan ondo juntzan, sentsazioak nahiko onak ziren, baina ikusiko dugu. Ibilidari dagokien ezaten zen digun, atagoiti oso zikina dago, laberria gogorra da, nola mandaiatu behar den ibilidea dugu?
atagoitiko jetxieran oso adion barrea, ze nahiko zikina da eta diferentziak egin daitezke. Baina bueno, gero igoerak ere badira gogor ematekoak, hasi que bueno, goraka diferentziak egiten saiatuko gara eta ikusiko dugu gero bukaeran nola joten da. Partaidetzari dagokienez, zu favorito nagusitzat hartuta, zein ustezu dala zure aurkaririk handiena? Bueno, badaude batzuk, Ibai Irisarri adibidez, nahiko aurrean ibili daiteke, eta gero beste batzuk, ez dakit, ez naiz horrela, ez ditut asko ikusi, baina bueno, badaude hemen Gipuzkoa aldean badaude batzuk horri ibili daitezkenak. Sortan. Eskerrik asko. Eta bueno, ikuseu elkarrezun honetan Markel Belokik esatezu atagoitiko jeitxera hori, tentsio handiko izango zara eta diferentzik egin zitezkela jeitxera horretan, ikusten dugu ez dela ingo. Eta esan dizkigute atagoiti goran hartutako denborak, eta lehen lau iesaldia osatu dutenak, 17 segundutara F2 informatikako txirrendaria Aimar Marin, eta 1:40 peloto ja diferentzia nabarmena. Bai, eta ikusten da, hain iruditan ikusi ezakegu, Soila ezkerreko karrilan daola, txirrindulari guztik eskubikotik jeisten nahi die, eta bueno, hain nik uste mentalki zaila dela gestionatzea lasterketa irtera berriro ematen da ez. Bai, azkenen normalen tentsio puntua get lioten zea, eta berriz astea hori askotan ez dakizu ze jarrera hartu. Eta bueno, hain txertan esan dute, Aimar Alartzia biziketatik jeitsi eta erretiratu indala, eta pena bat. Azkenen nik uste gaur asko esateko zeukan txirrindulari bat, eta ez du aukera ikeuki bere burua erakusteko, eta erorketa bategatik erretiratzen den txirrindulari bat beti da pena bat beretzat eta talde osoantzat. Azkenen iruki beti izan da lasterketak borrokatu dituen talde bat, eta holako txirrindulari bat eta holako talde bat, txirrindulari potente bat gabe gehatzea, pena bat behaiengatik, egia esan da. Bai, iruki taldeko burua. Lidera zen, ez? Bai. Eta azkenen ikusteet taldek zeukela esperantza asko zitula behatan jarrita, eta bueno, pena bada, espero deu beha ondotea, eta bueno, ez eroitzea beste txirrindulari ez eroitzea. Bai, askotan neutralizatu da hortan hain polikizoaz, lasaitu iten da gorputz eta despistea egiten zea eta erorketa tuntun bat, baina bueno, erorketa tuntun bat uste genuen zela Aimarra hartzean eta ikusi dugu, bizikatik jeitsi Ibarra eukido. Atzo Ibarra netzon parte hartu gaurko lasterketa mimo handiz prestatu zuelako, eta bueno, ikusten dugu, ezin izan dola ez errin. Eta bueno, espero azkarra rekuperatzea eta lesiorik ez eukitza. Eta ointxe bertan lasterketa burua kortatik pasatzen. Gero nik usteet karrea hementxe bizituko dela kontrantzko norantzkon, ez? Ikusi ezakegu hor Gabiriko kruzea hortxe daola, eta hemendikan ezkerreta nik usteet 2 kilometro gogorrenak hementxe darela, ez, Ibai? Bai, azkenen bukaerako zati hau da gogorren, hasierako kilometroiek nahiko erresak die, baina lehen esaten bezala, kilometro eta erdi nahiko gogorra, 13ko penditzakin, eta hor txantxa gutxi. Ez da hor ja indartxuk aurrera joango dira, eta ikusiko eguea indartxuk jeitxeran ere zeiten duten. Gero ja Olaberriko mendatera joango dira, eta hor ja 5 kilometro faltan azken esfortzua. Eta, bueno, ikusten dugu ja oindikan jeisten ari direla, ja 3-4 kilometro gauko zaizkie ormaiztira iristeko, eta nik uste hor ja berriz emango dela irtera. Bai, jeitxera honen azkeneko zatia oso teknikoa, ez? Kurba hauek, ointxe bertan hemendikan 200 metroa eskubita daun beste erradura bat ere oso zaila.
eta azkenen jaitxera hau, bueno, 3,5ko penditza auke, baino kurbak suabe egitekoak die, ez? Velozitate berrogeita hamarrea jutezea, eta bueno, errepidea nola daun ikusita, teknika asko behar da, ez? Bai, ni atzo Mikel Salaberriakin hizketan egon nintzen, jaitxera hau oso ondo ezagutzen duen txirrindulari ohi bat, eta esan zin, beak hau lasertan azkar jaitsita daukela eta arriskutsua dala, baina bueno, teknika ona baldin baukezu eta biziketa gainen konfiantza baldin baduzu ez daula arazoik, eta beak hemen erakustaldiak emandakoa da. Bai, bueno, azkenen jaitxera hau lasterketa askotan egiten da, ez? Oñatkiko lasterketan, Beasaineko lasterketan gaur bezala, eta bueno, lasterketa guztitan puska egiten da leku da, ez? Bai, eta ja ikusten dugu hemen, txirrindulari urduritasun horrekin, nik uste laizzer ebango da irteera, baina ikusten dugu galdezka zer egin behar duten, eta bitartzen baita zerbait jateko aprobetxatzen ikusitu. Azkenen baita momentu hon bada, gorputza erlaxau, zerbait jan, ze oain datoz, gehatzen dian 45 kilometro horiek dira gogorrenak eta tentsio handieneko. Bai, eta bueno, ben ikusten dugu txirrindulari hauek pozi garela, ez? Azkenen behaiek ja haien lasterketa ia hain dute, ez? Azkenen eguneko iesaldin jundie, oain gaina ondo etorri zaie paroia hau, ze azkenen indarrak hartuko dituzte, janin gaute, eta berriro azkeneko 50 kilometro horiek minutu erdiko errentarekin ingo dute. Bai, hemen ikusten genuen, Alinkoko txirrindularia parrezka, nik uste zuk esan ez duna. Beak postu ditaz ikusi eta goitiko gainen sufritzen ari zela, eta bueno, deskantxo hori eukido, eta urrengo 3 mendatek burutzeko indar berrituta azkenen. Zerbait jatean dezunen, ja pixkat indarrak hartzen dituzu, suabe juno hain, eta ikusiko ze urrengo irteera potentea izangoa. Eta bueno, oain utziko izugu Una Solano limusin taldeko txirrindularekin neukideun elkarrizketa, gaur goizen. Ibai Irisarri, Oriako limusin taldeko txirrindularia, Beasain proba, urteko azken proba nagusia, atzo etxean lehiatu ostean, ze espero duzu gaurko? Bueno, ilusiokin gatoz, talde politi haukau, aukera ezberdina diteu, eta bueno, espero deu gauzak ondo ateatzea. Atzo etzaizkun denetik ondo atea, pena pixkatekin etxeko karrera ez irazteatik, baina bueno, gauzuk esan ezen bezala azken lasterketa nagusia eta aukerakin ikuste talde osok. Nola ikusten da zuen ibilbidea, eta goitiko etxerak ja asko markatu dezake, Ormaizte iruntza jaisteakon, baina gero Olaberriako Bigoerek eta Gabiriak asko esan nahiko dute lasterketa honetan. Azken etxeko lasterketa eta orduan bidek nahiko ondo izatzeitu, horren bentaja hori baukau. Baina bueno, hasierako zati hortan gauzak itea gaude, azken iesalditako eta proposa da, eta gero bukaerako bukle hortan sartzen ganen desente igoera uzkau, eta espero dugu igoera hortan indarra laguntza eta horren notea. Urrudetik mugitzeko lasterketa da? Bueno, bestek mai askoko txirrindulari daude, bestek zeitu ben, behi ikusi pixkat eta zeateatzen. Bestei begira, nola ikusten dituzu, zein da jarritu beharreko taldea edo txirrindularia? Bueno, taldeek ez daki, baina txirrindulari nik uste tarkia hola izen badaola, Markel azken aurten denboraldi ikaragarria daiten, da bakigu denak gaur aukera asko ditula, gaina lehen urten lasterketa gozo ondo dintzun, eta espero dugu gaur aldi onge egina segitzea. Sortean. Ni esker. Bueno, eta elkarrizketa, Ibai Irisarrina izan da, ez? Azkenen Ibai nik uste gaur hautagai nagusietako bat dala, ez? Eskalatzaile oso ona, goraka nik uste tropelonetan bost oberenen artean egon daitekela, ez? Eta gaur aurrean egongo den txirrindularia dala pentsatet, ez? Azkenen gaina behai jaitxera hau neutralizatzea ondo etorri zaioz, ez da beraka Trebea. Ez, oso trebea ez da, baina haintxe geratzen den panoramakin, goraka, Gabiriko
mendate hori ikusita, nik usteet hautagai nagusietakoa dela. Bai, ikusi gogotsu, irrifartxu nik usteet behako baita esan do, beti... Konfiantzakin, bai, laserta berezia dala, eta bueno, Ibai Irisarri behan bezala mutil alaia, eta bere hitzak lasterta berezia, gogotsu, eta behak esan do, iesaldi bat beti oten dala, eta bueno, Markel Beloki, guztik Markel Beloki itxiten aide, ikusiko haber norbaitek sorpresa emango don, eta ez dan Markel Beloki irabazlea. Bai, nik usteet, bea dala karrea honetan daon erreferente handina, denak bea itxoiten egongo die, eta nik usteet, Gabiriko bide horretan oin olaberri igotata, horre hon daitezken kontrataketan, bigarren mailako txirrindulari horiek denbora bat hartu dezaketela, eta horre gongo dela behaien lasterketa, ez? Bai, azkenen Olaberri gota gero lasaitasun puntu bat egongo da nik usteet, Olaberrin pixat zailkatuko da pelotoia. Eta gero behasaineko paso horretan argi hori barkoa, bat emat igual tarteko helmuga horiek irabazteko asmoz eraso txiki bat jo, aurrera jun, eta nork daki. Igual pelotoien ez dia akorde batera iristen, eta sorpresa bat aurkitze duten gaurkon. Espero nik talde kondo kontrolatzea atzetikan, eta favoriton arten jokatzea lasterta eta eraso asko ikustea. Nei azkenen olako txirrindulari gustatzen zaizkit, erasokorrak, eta bueno, ikusiko dugu Ibai Irisarri, Unax Errasti, eta Ibai Irisarri ez da gurpilean joango. Ez. Badakigu tropelburua jartzen bada aurrera egingo duela. Bai, Ibai gaina goizen honez berekin izet esan dit. Gaur atzo 3. postua lortu zula, konfiantzakin datorrela, eta gaur erasora dijola. Eta ointxe esan dezun datu garrantzitsu bat, ez? Azkenen atzo junior askok lasterketa izan zuten Ibarran, eta bueno, beste txirrindulari batzuk ez zuten parte hartu, eta gaur fresko egongo dira. Ibai Irisarrik egia esan atzo 3. inda, oso hanka honekin dator, baina igual atzoko lasterketa hori penalizatzen du, ez? Bai, ez Unax Errastik ezon korritu atzo, baina bueno, nik uste... Hanpoko txirrindulariak ere atera ziren, baina erretiratu... Jolasan ibili zen, ikusi ditu, atzo atera ziren, baina gero erretiratu... Jolas mental horiek, ez? Erretiratu egin ziren, baina bueno, ikusiko dugu, agian atzoko motivazio horrekin atzo postu mal lortu zutena, gaur motibatuta etorri dira, eta zerbait polita egitea lortzen. Eta bueno, esan digute, beste erorketa bat egon omen dela atagoiti geizten, baina bueno, ikusi dugu ez dela oso garrantzitsua, ez tropelaren irudik ikusi ditugu, eta ez zon ematen bat ere garrantzitsua, baina bueno, oraingo iruditan bai ikusten dugu, atzetikan oraindikan txirrindulari batzuk iristen ari dira, eta bueno, hemen ikusten dugu. Eolo Kometa, Beiota, Bazko, Sanse, talde horiek tropel buruan. Espero dugu beste hautagin nagusirik ez eroitza. Aimal Ararziaren sustoarekin nahiko aukiko dugu gaurkoz. Bai, eta nik uste garrantzitsua izango dela ea tropela eskubiko karriletikan jeitxidan, ez? Azkenen gasoila kubierta tubeles tubularretan pegatzen da, edo pegatu daiteke, eta horrek oraingo kilometroetan arrisku hori sortu dezake, ez? Eta nik usteet garrantzitsua izango dela txirrindularik tropelen eskubitik eta gasoil zona horiek ikutu gabe jutea. Eta bueno, ikusten dugu, geratu indie iesaldikok, eta oain tropela iritsikoa une gutxi batzutan, berriz martxan jarriko iesaldikok denborakin, lehen esan du bezala, 17 segundutara Aimar Marin aterako da, eta 1:40 tropela. Eta bueno, hemen ikusten dugu, lasaitasun... Eta epaileen lana ona, Bai. Gaur ona. Zaila, gehien bat zaila denbora tartoiek mantentzen eta hartzen, baina bueno, azkenen lana ongi dakite egiten, eta bueno, ikusten dugu, txirrindularik lasaitasun askorekin, Markel Beloki hor barrezka, norbaiti agurtzen, baina ikusten dugu. Pelotoien lasaitasun nabarmena. Eta ez da erresa, bai, azkenen txirrindulari asko daude, eta ez da erresa mundu guztia ados jartzea, eta nik uste gaur epaiek
oso lan ona indutela, lasterketa neutralizatu indute, nerviosismori jeitsi indute, eta ikusten ditugu, iesaldin digozen lau txirrindularik, ondoren metro batzuk, eta tropela, eta iesaldia zeuketen errenta horrekin aterako da, eta gaur epaileak zoriondu egin behar dira. Bai, epaileak, antolatzaileak, eta gehiemat ertzaina izan da erabaki hartu dutena, baina antolatzaileen aldetik baita asteroidu imartzen diz, azkenen zaila da hainbeste mimokin egindako lasterketa bat, hola neutralizatzea, azkenen espektakulo pixa galtzen do, baina azkenen txirrindularen segurtasuna zari gaiziten, eta orduan erabaki oso aproposa, eta hartu beharrekoa. Bai, eta azkene lasterketa ez da suspenditu, ez? Hori ni uste dela garrantzitsuna, ez da moztu, ze azkenen ere indezakezu kilometro kendu, azkenen txirrindularik pixkator, nik uste nervioso jartzeela, eta bueno, lasterketa ointxe dan bezala jarraituko da, eta txirrindulari guztiko ekukaute aukera behaiek barrun dauketena erakusteko. Eta esan digute ontsi bertan, 252 dorsola Daniel Fernandez MR taldekoa nahiko gaizki omen dago lurrean, eroriko horren ondore. Eta bueno, Markel Berokintza taldekide bat gutxigo. Ikusten dugu hor, beha lasi dagoela, nik uste ez dola jakingo... Ez da kontura, nik uste ez diotela esango pingari jotik erorikoa izan dola taldekide batek. Baina, bueno, beste bat, espero dugu baita gutxi izatea eta ondo egotea txirrindulari hau. Bai, espero dugu ondo egotea, azkenen, esan barra dau ere lasterketan atzen ambulantzia juteiela, medikua juten dela, eta eukideon erorikoa, ezen abiadura handian izango. Ez, azkenen neutralizatua junda soa jongo zira, baina askotan hori edia golpe txarrak, geldi jota eta golpe seko bat. Azkenen horrek batzutan min asko egin dezake, baina nik uste ez dela askorako izango, edo hori espero txirrindularia ondo egotea, eta ea jarraitzeko aukera den, naiz esan digute nahiko larri dabilela lurren. Bueno, oraintxe bertan tropela eta lasterketa gelditua, helmugarako 51 kilometro besterik ez, eta nik uste su artifizialak egongo direla orain, Bai, 51 kilometro oso lasterketa motza, azken finen orain arte izan dugu lasterketa bat, eta orain beste bat azten da. Eta, horrek ikusitu zuzendari batzuk, Jonander Intxausti 2010 garren urteko lasterketa honen irabazlea, eta orain elkarrizketa bat utziko dizuegu. Joander Intxausti taldeko txirrindularia. Duela 13 urte asko irabazi zenula hemen Beasain proba bere lehenik urteetan, oraindik ere zen mundialaren aurreko klasiko hau. 13 urte pasa dira, gaur egun zuzendari zean taldean. Zer espero duzu taldearekin, gaurko ibilbidearekin? Santzun bezala asko aldatzen dira gauzak, ezta? Gure garaien ez zeuken olako maila lasterketa honek, baina gaur egun zorionez aldago da, eta eskaparate politio da txirrindularik ikustea emateko, eta daukagun taldekin, nik uste protagonista izatea eta gerra ematea, eta zeatik ez bukaeran aurreko taldeen norbait sartzen deun, eta hoxe da taldeetaz espero detena. Goierritarrak ibilbidea bikain dakizue, kurba bakoitzan dut dago, zulo bakoitzan dut dago, baina jende askok ezagutzen du gaurko ibilbidea, lasterketa pila bat izaten dira hemen. Sorpresa ematea zaila, baina etxeko ibilbidea izatea, ibilbidearen domeinua izatea abantaila da. Bai, azkenen beti bila die lasterketa zure aldea eamateko motibo horiek, ezta? Eta ibilbidea aukera politia da, etxekontzako, bertan korritza beti izan behar du motivazio, eta naiz eta azkenen txirrindularitzan indarrak jartzen duen bakoitze beretokin saio bargia ibilbidea, motivazio hori gure aldea erabiltzen, zeatik ez balantza alde ukitzeko. Nola espero duzu lasterketa gaur jutea eta batez ere zein da zuen estrategia? Azkenen juvenil mailan badakizu beti lasterketak oso erok izaten die, maila handia dago, Espainiko taldeek maila politia dauke, baita Gipuzkoarrak oso ondo dabiltz, oso ondo, eta espero detena da karrera ero bat izatea,
posible da iesalditxo bat irterati jotea, baina bueno, nik uste dut bukaerako Olaberriko eta Gabiriko enkadenatu horrek erabiliko dola. Sortean. Eskerrik asko. Eta, bueno, hementxe Jon Ander Insaustiren hitzak, nik usteet talde konbatiboena igual daukela, ez? Bai, txirrindularia ausarta ditu talden. Azkenen Kepa Ormazabal Gabiriko Otsoa deitzen diotena, Handia egin zuen Iruñerriko itzulian, Bai, oso mutila ausarta, pena ez zuela irabaztea lortu, baina bueno, Ander Otegi ere lehen urteko txirrindularia ondo ibilitakoa eta aurten lesio batetik handator, baina ja pixkanaka erritmoa hartzen ari da, eta nik uste txukun ibiliko dela, eta Kepa Ormazabal eta beste taldekideek zerbait lortzen. Azkenen esan du Jon Ander Intxaustik, erasora joango dela, ez dute eguneko iesaldea hartu, baina orduan datozen 41 kilometro hauetan zerbait saiatuko dira, seguru. Hanpo taldea ez da alde batera geratuko, eta ikusiko dugu segituten. Atzo gorde zuten, Ibarrako lasterretan, gaur erasora joan bar dira. Bai, gaur fresko ongo dira txirrindularia, ez? Azkenen nik usteet lider garrantzitsu horren falta dauketela, baina, bueno, ateatzen dien txirrindulari guztik oso konbatibok die, eta etxen korritzen nahi die, Horre beti motivazio bat ematizu, Xabier. Bai, egunero entrenatzen ibiltzeien errepidetan, azkenen dena ezagutzezu, lagunak errepide ondondare, eta nik usteet tramo honetan Gabiriko pasada baino lehen, nik usteet seguru nago, iesaldi hartuko dutela. Bai. Eta, bueno, oain ja aprobetxatzen zuk duela 4 urte irazitzen nula lasterketa hau, zuk ustezu laguntza dizula etxe ingurun ibiltzek eta zure jendea ondoen eukitza? Bueno, bai, azkenen beti etxen korritzezunen motivazio handiakin ateatzezea, ez? Nik usteet hanpoko txerrendularik, Beiota taldeko txerrendularik, Limusin taldeko txerrendularik, abantaia txiki hori badauketela besteekin konparauta, ez? Baina, bueno, egia da txerrendulari batzuek presio hori notatze dutela, ez? Behaien etxe aurren ondo nahi dutela eta batzuek presioa somatzen dute. Bai, azkenen batzuk plazagizunak deitzen dienak, presio hori motivazio gisa eta indar gisa erabiltzen dute, baina beste batzuk ezin dute presio hori jasan, eta askotan ez dira gai bere bertxorik onena emateko, baina nik uste dut hanpo talde honetan denak dutela hori motivazio gisa eta ez presio txar gisa. Nik uste dut Jon Anderrek ere asko motibatzen dituela txildarik, aurten ikusi dugu lasterketa batzutan nola hitz egiten dien pinkaniotik eta oso motibakorra da Jon Ander. Eta nik uste ja segituan emango dutela irtera berriro, ez? Azken mundu guztia prest dago, igual dena konfirmatzea falta da, ez? Ambulantziak dauden, ertzaina prest dagoen, epaileak prest dauden, eta konfirmazio horren konfirmazio hori etxoite nahi diela, eta hori auki arte ez dala berriro irtera emango, ez? Baina nik uste minutu gutxi batutan ebanko da irtea, nik uste. Ertzainak ja dena ondo uzten don, eta organizatzeien partez ere irtera emateko intentzioa dauketen, eta hemen ikusten, lau txirrendularik, beso gurutzaturik, itxoiten, gogoz nik uste 41 kilometro, eta gogotxu atako dira 41 kilometroek, minutu eta 40ko tartea. Bai, handia da, errenta, nik uste egia da hasieratikan iesin da dihozela, eta nekeo puntu hori somauko dutela, baina, bueno, Ormaiztegira, Olaberria igo eta Ormaiztegira, seguru nago, iritsiko direla, eta azkeneko 2 mendate horietan, ea talderen bat hartzen duten, edo ea noraino iristen diren. Bai, gehien bat, beste taldeek, gehien bat kanpoko taldeek ze erantzunkizun hartzen duten gaurko lasterketa honetan, eta MMR, Eolo, Elektromerkantil, talde handiak dira, Espainiako kopa ibiltzen dien txirrendularik, eta kanpoko lasterketan ere ibiliak dira,
eta bueno, nik uste dut talde horiek izan ohi direla lasterketa kontrolatzen dutenak, eta bueno, ikusiko dugu. Erabakituten taldea tiraka jartzea edo zuzenean erasora jutea. Eta guk badauzkagu gure bi motorrak prest, irudia eta transmisio hau emateko, eta batxoiten ez, minutu gutxi batzuk faltako dira berriro irtera emateko, nik uste toantxe Abram esplikazioa ematen ari dela tropelari, ez? Bai, nik uste eta Abram hor kotxeen igota ikusten ari zera atzetikan dena txukun geratzen dira, txirrindulari erorikoa izan duten txirrindularik sartzen diren, eta ja hasiera berriz ematen zaion lasterketa honei. Nik uste ja inditun keinugatik ja dena ondo dago, eta hemen ikuste behitzen dena presteoteko, eta txirrindularik lasai, irrifartxu, baina nik uste gehienak barrotikan gogotxu. Bai, hor lehenengo jaran dauren txirrindulariak egia esan nik tentsio puntu horrekin ikusten ditut, ez? Azkenen pixka, oantxe topera aterako dira, 5 kilometro barru Olaberrian gora izango dira, eta suziriak, nik uste suzirik egongo diela, Bai, azkenen ja, zuzela, 5 kilometrotan Olaberriko mendatea aurkituko dute, 2 kilometroko igoera bat, 107ko penditzakin, eta 113ko... Lehenengo kilometroa oso gogorra da. Hor askotan berotzen bazea, gero bukaera luz egiten ez da bukaera nahiko xamurra den, baina hor errotondatik irten eta lehenengo aldapa hori askotan kosta egiten da. Eta bueno, ikusten dugu, kotxe batzuk aprobetxatzen ari dira, minuta 40ko tarte eukita beti dago, minutu batetik gorako tarte eukita beti dago aukera ekipoko kotxea iesaldira pasatzeko, eta bueno, ikusten dugu hemen iparraldeko taldea hori egiten ari dira. Azkenen Johan Buiez dauke iesaldin, eta berari galdetzea ber nola daun. Eta lehen esan dugu, tarteko helmuga hori, lehenengo pasoan zaila izango zela bigarrenera iristea, eta orain lasterketa gelditu eta gero, seguru nago, iesaldia iritsiko dela. Bai. Iesaldiko norbait iritsiko dela. Eta ikusi beharko dugu hor... Eta sari hori etxera eramateko... Ikusiko dugu, nik uste dut lehia politia egongo da, azkenen mendiko saria ere irabazteko aukera badaukete, baina zailagoa izango da, azkenen finen lau mendate ditugu gaurkon, eta 5, eta, bueno, beraiek 3 pasako dituzte burun, edo 2 ikusi beharko da, eta, bueno, ikusiko dugu, behintzat nik uste tarteko helmugoak iesaldiko norritek iraziko ditu seguru, eta mendiko saria ikusiko dugu, zer gertatzen den mendiko sari horrekin. Azkenen gaur 5 mendate igoko ditugu, guztiak 3. mailakoak daude jarriak. Nere ustez ez da justoena, ze azkenen ez da berdina Gabiriko igoera edo Atagoiti motzeko igoera. Baina, bueno, eta ikusten dugu, iruditan ikusi ezakegu, ja lasterketa... Eta, esan dugu zela, toperatea dira. Bai. Maldan bera, justo hain abiadura pixkat hartu, inertzia, eta hauek hankagorrak ez dira, hauek ja topera ean oraino iristen diren. Bai, nire ustez hauek apustu egin beharra daukate, Bai. Errotonda hau... Argibili, Bai, argibili. Normalen zikintasuna egoten da, guk hemen 2 mailetan susto bat izan dugu entrenatzen, eta, bueno, seguru pasa dira, eta, bueno, ikusi beharko dugu tropela noiz ateratzen den, eta hor ikusten dugu, lehen esan dugu, epaien gaurko lan ikaragarria, eta hor, erlojuarekin, eta minutu 40ko denbora pasatzen denean, ja tropelari irtera emango dio. Hor ikusten dugu, hanpoko txirrendularia Ander González uste dela, eta, hortxe hau, irtetzeko prest, finkez feiluko beste txirrendulari batekin. Eta taktikoki orain ikusi beharra dago, pelotoiak ze jarrera hartzen duen, ez dakit, iesaldia seguru nago topera joango dela. Baina pelotoian ez dakit 5 kilometro hauek nola hartuko dituzten. Kontrol lan horrekin edo... Erasora, ez dakit. Edo erasora. Nik uste baita geratzeakon zuzenari asko kotxetik jeitsi eta txirrindularen gana joango ziren berriz taktika moitzeaz, azkenen Atagoitako jeitsira horren
neutralizazioak asko aldatu ditu nik uste taldeen taktikak, eta bueno, ikusiko dugu zer erabaki duten zuzendarik, eta txirrindularik erasora azten dien. Olaberriko mendatek aukera emate dizu horretarako, eta bueno, ikusi dugu, Ander González hanpok, bat iesaldi txiki baten sartu do, eta bueno, ikusi barko dugu noraino iristen den. Bai, bizikletan abila da, Ander. Bai, Ander gaina aldapa bera... Diferentzia hori agian brinkolako zona horretan hartuko zuela, ez? Eta azkenen pelotean aurretik ateatzea, segundutxo horiek lortzea, igual Olaberria abantaia... Txiki batekin irista, Eta Ander azkenen ez da igotzaile oso ona, baina bueno, aukera auki dezake... Eta pelotoia azkar, oso azkar. Men ikusten dugu, Marcos Freire bera. Hemen pelotitik tiraka, eta esango nuke bigarrena Markel Bloki. Bi lagun min, eta gogotxu biak. Zer egite duten, eta beste... Marcos Freire, agian ez da gaur beretzako lasterketarik onena, baina... Ibilbidea ez da proposa. Ibilbidea ez da proposa, baina nahi pertsonalki asko gustatzen zaidan txirrindularia, sprinter oso ona, Espainia mailan hoberentarikoan ikuste dut. Bai. Eta bueno, gaur lanean ematen duenez, ez? Azkenen asko berabatzekoa hori. Beak daukeen klase guztiakin eta berekoia izan liteke beretzat itea lasterketa, baina bueno, taldekidentzat lana eitea, olako txirrindulatek lana eitea baita goraipatzekoa da, beretzat. Eta ikusi dugu, pelotoien, esan ditugun favorito asko, Markel Beloki, Ibai Irisarri, hor denbora guztien lasterta burun, eta nik uste Olaberriko mendate hortan aurren sartzeko. Bai, beste hautagai nagusi bat ez dugu lasterketa osoan ikusi, nik uste dut Unax Errasti leian egongo dela, baina momentuz izkutatuta, Izkutuan, inorrek ikusi gabe, eta gero seguro, zuk izan ez bezala, suziriak azten direnen hor egongo den txirrindulea, seguro izangoa. Normalen hor tropele erdian juten da sartuta, izkutuan, aizerik ez emateko, baina, bueno, beti azkenen bukaeran beti daun txirrindulari bada, oso regularra, eta bueno, ikusiko dugu ea hor aurren sartzea lortzen duen. Eta oraingo nik ustet, oaintxe bertan Olaberri, ze jarrerakin pasatzen duen pelotoiak, baina gero kontraerasoietan nik usteet beste talde batzuk, Bibero San Anton, Amorebieta, Keso Salbeniz, eta talde horiek egon behar direla, ez? Adibidez, Adur Tapia izan daiteke. Bai, atzo ez da ezon korrektu. Azkenen beste gaurko pixkat gordetzen, eta bai, azkenen nik usteet Gipuzko klasika egin batera dugun lasterketa... Euskaldunentzat, segur. Bai, eta kanpokoentzat ere beti baloratzen duten lasterketa bat da, eta parteatik normala da pixkat gordetzea, baina bueno, beste lastertak ere askotan borrokatu inbardia. Eta Markel ikusten dugu, pelotoietik antiraka, edo? Nik uste eraso eta hortan ez dutzi nahi iesaldi gehiago joaten, eta bueno, nik uste hori beak inbarren taldeki diren bat euki barko zuela eta bere ondoan. Pelotoia txikitu inda, Bai, ez da oso handia, eta txirrindu batzuk ikusten gutu ja atzean, eta bueno, ikusiko dugu ze egite duten, eta bueno, eta lehenengo galda, hau da gogorrena. Bai. Ikusten lehenengo 500-600 metro hauek, oiek oso gogorra oso gogorrak. Hor asko sufritutakoa gara, eta badakigu, 700 metro horiek oso luze egiten dira, eta bueno, ikusiko dugu iesaldean doazen mutilak zer egiten duten. Ikusten dugu limusineko txirrindulari hau denbora asko Eñaut-Otegi. Nik oso indartxu ikuste dut gaur, nik usteet bestek baino... Errelbo luzeago kematen ditu, hori iruditu zain nahi. Gero ez dakit horrek penalizatu indezaken ointxe goraka, baina nik oso indartxu ikustet. Bai, azkenen ondo ibilidan txirrindulari bada, Irukisarin 5. sailkatua, esango non, eta pixkanaka hobetzen daidan txirrindularia, eta ikusiko dugu, gaur haustarko dute, eta hor. Gabiriko Otxoa. Bai. Ikaragarria txirrindulari honena. Asko gustatzen zait, erasokorra, ausarta, eta esan deulen.
seguro Kepa Orbazabal aurrea jongo dela eta hementxe daukeu. Iruñerriko itzulian inzona handia, Handia txirrindularia. Bai. Sanseko beste txirrindulari batekin, eta biak hor, oain hasi behar diegotzen Olaberriko mendatea, eta ikusiko, Eta nik nik uste tartea uste- txikitu indutela. Bai. Egia, zona hau mendate honen hasiera oso gorra dela, baina hor biztan edukiko dituzte iesaldikoak. Eta lehen esan dugu, behin ja iesaldikoak ikusita eta kotxeak ikusita ez du baita motivatu itezea, eta bultzada txiki bat ematen dizu guzti horrek. Eta bueno, ikuste dugu hain, Laurak nahiko ados dare, erreleboka, eta Alinkoko txirindara igual pixkat nekatuta ikusteet, eta Alinkok aurten ez du beste urte batzutako igual... talde, lehen urteko taldea Bai. oso nazen. Bai. Manuel Aceña, Gabriel Ibáñez, Eduardo de la Hoz, Óscar Fuentes, oso talde indartsua zen, aurten aposto indute lehen urteko txirindarengan, Bai. Odei Muñoz, Inigo Uria, nik uste diala buru, Eta hemen dugu. Ara. Markel Hautagai Loki, nagusia bebetik, eta Ibai Eta Irisarri Ibai Irisarri gurpilean, eta hor ikusitugu, Marco Martin ere bere taldekidearen erasora ateratzen, eta Bizpairu eolo kometa ere, nik uste hementxe daola lasterketa, Bai. Lasterketa lehenengo... Markelek erakutsi do. Ni ez nago hemen ez etorri jolastea, ni hemen irabaztera etorri naiz. Eta ja, gehatzen dien 35 kilometroietan ja erasokor, Markel. Nire ustez zaila izango da lehenengo Olaberri honetan bakarri joatea, ze azkenen 2 kilometro die eta gogorra lehenengoa da bakarrik, oso urrun dago helmugatik orain. Nik uste lehenengo selekzio hori nahi dola, ez? Bai. Lehenengo 10-15 txirrindulari horiekin... Eta askotan baita garrantzitsua da. Eraso bota eta esan, hemen nago eta gogotsu nago, baita. Azkenen joku mental hori, askotan aipatzen dugu joku mental hori eta ikusten dugu. Marke erasok pelotu eraso txikitu eta hor ikusten ditugu. Aritza jende ikusi dezake hor? Bai. Biota taldeko txirrindulari eta azkenen Biota talde izan da azken 4 urtetan 2 garaipen iraman ditu. Eta Premundiala egin denetik garaipe gehien duen taldea. Eta ikusiko, berze lortze duten. Eta ikuste guain, Marcos Freire beak jarraipena ematen diola Markel Bloki lagunaren erasoi, eta beste bat, Marken atletikan. Markel Bloki, Marco Martin, eta... Bere taldekidearekin... Bai. Eta aritza oso indartsu, Lehenengo 5-6 txirrindularietan, Ibai Irisarri... Espainiko txirrindulari hoberenekin. Sergio Calvo da Eolo Kometako txirrindularia. Eta Markel oso erasokor. Ikusiko eguea harrapatzen dira, baina bertan dituzte, iesaldikoak, Ja kotxeak alde batera utzi dituzte, eta iesaldikoak bertan, 30 segundura. Nik egia esan ez nuen espero... Hain azkar harrapatzea. Nik espero non goran 40 segundutara bukatzea, baina minututa 40 beste txirrindulari batzuk erasotzea. Minututa 40 errenta oso azkar kendu diote iesaldiari, Eta ikusten dugu, oso txikituta. 5 txirrindulari, 6 txirrindulari, Markel Beloki, Marco Martin, Pablo Calvo, Aritza Jende, Ibai Irisarri... Eta ea Eoloko txirrindularen dortsala ikustea lortzen dugun, baina nik uste Samuel Flores edo Gerard Cano izango dela. Azkenen horiek izan dira Eolo Kometan aurtengo buruak, eta ikusiko dugu, baina oso txikitu eta hor atzetikan ikusten dugu. Una Serrasti, pixkanaka aurrera joan nahia, bere taldeak Beñat Inarrarekin. Nik uste ez dela ondo sartu kolokatuta, ez? Nik uste... Ez da munduko txirrindulari abiena, agian. Baino... Eta hemen, Marco Martin. Marco Martin erasora eta interesgarria MMR-ren joko hau. Marco Martinei metro batzuk eman ez gero oso arriskutsa izan daiteke. Oso txirrindulari ona, lehen urtekoa, eta nik uste metro gutxi. Eman behar diela olako txirrindulari. Eta gehiago, Eolo Kometak bi txirrindulari eukita, olako eraso batea atea barra dauke. Taktikoki nik uste Eolo Komet, MMR
oso ondo egiten ari dela, ez? Bai. Azkenean... Irakurketa ona, lasterketa. Bai, bi txirrindulari oso indartsu dauzkete, eta bat aurretikan bidaltzea oso interesgarria iruditzen zait. Benjamin Noval eta Samuel Sánchez dare talde horren ardurapean, eta bueno, azkenen Espainia mailan izan ditugun txirrindulari handinetariko eta zai gaitzeiten. Benjamin Noval oso langile fina eta Samuel Sánchez. Zer esan behar dugu Samuel Sánchez bezalako batetaz. Azkenen asko dakite horiek txirrindularitzaz eta urte batzuk badijoz laserta hau... Eta jeitxera lehorra dago, bai? Bai, Olaberrikoa... Umela... Notatzen da, baina... Eta digrasako txirrindulari bere esan deuna. Laserta igual irabazi ez, baina galdu... Piskat traketx ikusten dugu. Konfiantza gabe, baina bueno, Eta esan dugute Olaberriko gainean 10 segundu. Marko Martinek... Nik uste beraka diferentzia hori handitu egingo dela, azkenen jeitxera oso azkarra da, abiadura asko hartzen da. Rekta honetan, igual 80 kilometro orduko abiadura hartu daiteke, eta hemen iruditan ikusi dezakeun bezala, bakarrik doa, Bai, eta ez dino itxaringo honek, Azkenen atzeko ze kontrol egiten duten, baina honek atzera begira da bota, erreferentzi bizuala hartu, eta ea iesaldik harrapatzi dutenen, zer gertatzen den. O erasoa bota, edo beharekin joatea erabaki duten, baina nik uste iesaldikoak ez dutela erreberik emango, Marko Martinei. Orain datozen 5 kilometroetan oso garrantzitsua izango da taldeek ze jarrera hartzen duten. Hementxe ikusi dezakegu Lazkaoko pasada hori, ez? Azkenen oin kilometro bat ingo dute etxe tarten, hor pixkat ikusikoa taldek ze jarrera hartzen duten, eta ja behasainera eramango gaituen variantean sartuko gara, ez? Eta bueno, Marko Martinek ez dakit nik zer intentzio duke, baina atzera begira, eta igual ikusi do ez dola tarte handirik eta atzen organizatzen hasi dira, eta pixkat gortzea erak, bai, ikusten dugu. Ez do gera guinda. Itxoin indio taldetxoari, nik uste baita igual taldea ietzai gustatu mugimendua, eta geratzea esan diote. Nahi gutelako igual Markelekin jokatu, edo ikusutelako ez dola errenta asko atera. Bai, eta, bueno, hemendi kointxe 2-3 kilometrotan bigarren tarteko helmuga hori edukiko dugu Beasainen, eta ondoren eguneko azkeneko bi portuak, ez? Bai, oso segidan, 10 kilometroren baitan dare biak, eta azkenekoa oain igo deun Olaberriko mendate hau, beste oin igokeu 5 kilometro faltan. Zer esan, hementxe hor jokatuko da karrera, ikusi dugu ja erasokor eta gotxu datozela txirrindulariak, eta hemen, aukera daukeun taldetxoa ikusteko, baina ikusten dugu tropela asko puskatu da, ikusi dugu... Zortzi txirrindulari daude horre? Bai, Eloko 2, EMR-ko beste 2, Biota taldeko bat, Aritza jende, Sanseko beste bat, eta bueno, nik uste dut hain geldune honetan atletikan txirrindulari batzuk sartuko dela. Ikusten dugu beste bat sartzen ari dela, Arrian Garbajosa, esango nuke dela MMR-ko txirrindulari hori, eta Bazkok 2 txirrindulari ere sartuta, 4 txirrindulariakin etorri, eta 2 hautagai nagusien taldean. Bai, denak gogoratu dezakegu Batko taldean nor izan zen lehiatzen, orain dela urte batzuk. Joan Ayuso bera. Orain dela 3 urte irazizun, Joan Ayuso bera. Joan Ayuso bera, orain Espainiko... Itzuliak horretzen ari dira. Bai, eta Roglic eta Bingegarri gertutik ikusten. Berekin mokoka, lasterketan. Bai, eta espero orain iesaldia Beasaineko tarteko helmuga horretara iristea, ez azkenen egun oson aurren jundien txirrindularik die, esfortzu handia induten txirrindularik, eta nik uste sari hori, tarteko helmugen sari hori merezita izango zutela. Bai, nik uste azkenen behintzat podiuma egotzea merezi dute 4 txirrindulariek, oso erakustaldi ona ematen ari dira, eta askotan iesaldian sartu eta ez duzu ezer lortzen, eta nik uste gaurkoan politxe izango zela tarteko helmugak edo mendiko sari hori etxera eramatea lortuko balukete, eta nik uste sprint polita botako dutela beraien artean ere. Zuk lehen aipatu ezun 3-2 bat hor puntoien jolasean, ikusiko dugu.
Bai, lehenengo pasada horretan iparraldeko txirrindularia lehenengo pasatu dela usteet, eta ez da esprenik egon, ez dakit konturatu oteko ziren beste txirrindulariak, Ez dakit. eta ikusiko dugu, bigarren pasada honetan nola pasatzen diren. Ikusten dugu, airatzetik Unai Ramos, Bizkai taldeko txirrindulari sartu dela, Naparra, eta beste txirrindulari bat. Ez dakit niko hain lehen goran 6-7ko taldetxoa zen, baina hain 10-12ko taldea dela esango nuke, eta bueno, hemen ikusten dugu. Eolo Kometa taldeko txirrindularia buruan, eta beste txirrindulari batetik sartzen saiatzen. Eta eskerrak eman nahi dizkiegu ere gure errealizazioari, ez? Azkenen lan handia iten aidiegun oson zehar, ez da erresa tokautza egun egunakin, iten don eguraldiakin eta pasatzen aidien gauza guztikin hor mantentzea, eta... Goraipatzeko, bai, goraipatzeko. Eta grafismoa gustatzen zait, grafismoa asko gustatzen zait. Profesionala diru, hemen. Bai. Eta begira, bai, 200 metro hauek dira garrantzitsuak eta esprinta dago. Bai, limusineko txirrindularia ordoa eta aldinkokoak borrokatu egin nahi sailkapen hori, eta ikusiko dugu nor pasatzen den lehen postu horretan, eta ordoa, Eneko Gurrola, aldinko taldeko eta beak eramango dela esango. Bai. Ikusi beharko dugu gero sailkapen nagusi hori nola geratu den, baina bueno, ikusi dugu limusinekoa igual indargabe geratu dela. Oso auskar... Lehenengo pasatu da, eta baina orain ez du punturik hartu, laugarren pasatu dalako, eta ikusi beharko dugu gero... Ez dugu, alinkokoak ez du itxoiten, Ez. Aurrera segitzen du, eta ikusi beharko dugu... Nik uste limusinekoak eraso jodola, baina konturatu dela bestek ere oso indartsu da erela, eta... Agian ezen ikusten... Horren garaia. Ez. Nik uste igual... Oso indartsu dago, baina sprint horren falta agian, ez? Ikusten dugu, bertan dare, Eta jende asko behasaino, Bai, oso txirrindetza oso famatua da. Azkenen behasen bezalako herri baten, eta premundialen beti oten da jende asko txirrindulari animatzen, eta politia da baita. Horrelako lasterketa humil baten hainbeste jende ikustea. Azkenen baita txirrindularientzat eta organizatzaientzat motivazio bat da. Eta ikusi, oin dela segundu batzuk ikusi bigarren taldetxoa sartzen aizala lehenengo talde horretan, nik uste hementxe elkartu ingo diela, eta nik uste hemen daula lasterketan klabea, ez? Bigarren hautagai horiek erasotu egin beharko lukete. Bai. Ezin dira igotzaio berenekin talde asko daude. Gabirin sartu. Talde asko daude, txirrindulari asko eta eraso asko egongo dira. Eta esan digute, beste hautegi nagusi bat, Unas Errasti. Erorikoa? Olaberrin bera uste erorikoa izan duela eta erretiratu egin dela. Pena bat, Aimarra Larziakin eta batera Euskal Baza nagusia zen, eta pena bat, ikusi dugu beran ez da ondo sartu, kolokatuta. Olaberrin kosta zaio pedal kolpe hori hartzea, baina nik uste pena bat. Agian arrisku hori hartu du beraka, berriro aurrean sartzeko, eta bueno, espero dugu... Arrisku hori, batutan zirte zart, eta kaso enten gaizki atera zaio Unas Errastira, baina espero dugu ez eukitzea ezer, eta beste izaten bezala, azkarra errekuperatzea. Azkenen ez da guztionekoa erurikoak izatea. Eta bueno, hemen ikusi dezakegu hortxe dituzte, hogei bat segundu, 15 bat segundu, eta hauek, lau txirrindulari hauek... Txalotzekoa. Bai, txalotzekoa. Lasterketa ikaragarria. Txalotzekoa beraien jarrera gaurkoan, egun guztian, eta bueno, nik uste taldeko zuzendariak ere oso guztiora egon behar dira behaiek egun guztian egin duten lanaz, azkenen patrozinatzaile ere ikuste... ikusi, tropelan jende gehiago sartzen ari zen, Nik uste azken etzeola akordio bat. Aizian pixkanaka Eolo eta MMR pixka mokoka behaien arten zein ekartu pixka buru hori, lasterta buru horren erresponsabilidad esako nukenik,
eta azkenen geldi unetxo bat, jende asko sartu atzetikan, eta ikusiko nik uste dut ja bai Atagoitiko hasiera hori eta gero Gabiriko kruze hartze dutenen hor erasoen bat egongo da, seguro. Eta 25 txirrindulari hemen tropelean, eta nire ustez ez da jarrera logikoena txirrindulariak hemen edukitzen ari direna, ez? Azkenen hola iritsita indartsu daudenak alde egingo dute Gabiringora, eta adibidez Eolok 4 txirrindulari hor edukita, nik erasotu egingo nuke. 2 txirrindularikin erasotu, eta ea tarte txiki batekin dizten zean Gabiria, eta gero ondoren Oiarrak erasotzen dutenean behaiekin geratzen zen, ez? Bai, azkenen aukera hori aukezu, edo Oiarrekin mokoka geratu, edo taldea eraso ideali. Nik uste dut bigarren aukera hori eta zuk esan ezuna... Txirrindularia konturatzen ez badira, zuzendariaren lana da. Bai, azkenen hor zuzendariak esan behar du. Eta gaur pinganilloa edukita, nik uste dut hori kotxetikan esan beharra daola, ez? Zentzurik eukitzen oain 20 pertsonako talde hortan... Eta beste tropela hor dator, Tropela handia, nahiko tropela handia, eta bueno, ikusten dugu, azkenen Olaberrin indartsunak aurrera jundia, baina ez du zertarko balio azkenen. Erakutsi dute zeintzu diren indartsunak eta seguro urrengo mendaten ere berdinak geratuko dela aurren, baina... Edo agian Eolo Kometak badu esperantza edo, goraka indartsuenak izatea, ez? Azkenen behaiek Espaini mailan talde horrentarikoa dira, eta behaien txirrindularengan ematen duenez konfiantza handia daukate. Bai, ikusi dugu Markel berokik erasoa jo duen Sergio Calvo berondo 24 dortxaloena oso errazatea eta oso indartsua dator. Azkeneko lazeretan emaitza politia lortu ditu, aldapagora ondo defenditzen den txirrindularia eta nik uste igual beregan apostei nahi dutela eta konfiantza dutela Markel Beroki edo beste igotzaile batzu jarraitzeko aukerak ditula. Eta Olaberrian ikusi dugu lehenengo 6 txirrindulari horretan euskaldun gutxi. Bai, 3. Igual, agian hautagai nagusia, euskaldun indartsuenak edo arazo erorikoak eduki dituzte, eta sorpresa Beiota taldeko aritza. Bai. Esan ziguten oso indartsu zetorrela, Iruñerriko itzuli handia egin zuela, bai. Eta nik uste iritsi zaidana da urrengo urtean taldearen buru izango dela, eta errepidean erakusten. Lehen urteko txirrindularia izan da, eta hautagai nagusiak mokoko hasi direnean hortxe zegoen. 3 euskaldun eta bea barne. Goraipatzeko gaur aritza jenderen lasterketa txukuna, eta ikusiko guain Gabirin eta Olaberrin berriz hor aurren egoteko aukera duen, eta ja bain Ormaiztegiko herriko errepetxe honetan sartzen ari dira, eta laizzer Ormaiztegira iritsi, eta goitibideko kruze hartu, eta ja Gabirira bidean. Eta txirrindulariak azkar doaz. Azkenean repetxo hau ere gogorra da, hanketan mina egiteo. Eta ikusten dugu, haindikan, iesaldiko 4 txirrindularik aurren ondo jarraitzen dutela. Bai, azkenen akordio txukuna eta ikusten dugu. Eta hau da nik ikusi nahi nuena, Hau da nik ikusi, erasoak. Mira, oain pelotoia zabalen ikusten dugu, eta nik eskatzen nuena, hau zen. Taldetxo bat aurretik egitea, eta behaien aukera jokatzea. Gero, Gabiriko mendateko diferentzi txiki batekin irizen zea, 20 segundurekin, eta gero 20 segundurekin kendu egin baritzute. Gero igual mendate goran harrapatzen dizute, baina aurreko grupuan zaude. Gainera, Gabiriko mendatea eguneko gogorra da, baina malda gogorrak azkeneko kilometro eta erdian aurkitzen dira bakarrik, ez? Orain 5 kilometro, 5 kilometrokiko dituzte uneko 3, gurpilean oso erraz egitekoak direnak, ez da lasterketa hor puskatuko, eta azkeneko kilometro eta erdian hor erasotuko dute hautagai nagusiak, eta horrea 20 segundurekin iristen bazara... Tarte politia da. Bai? Eta gaine ikusten dugu,
indartxo erasotu dela, ja eguneko iesaldiari harrapatzeko une batzuk geratzen dira, eta hortxe dago, ja, mendatea igotzen hasi behar dira, kilometro baten ja aldapa gora. Semaforo famatu hauek dauden lekuan, Ormaiztiko pistina, frontoia, futbol zelaia, hor paren. Eta hortxe dazten da. Hainbeste lasterta pasatzen diren une lekua, Bai. Zenba lasterta pasako diren urtean hemendikan. Lierniko gaina, eta Goiti, Gabiri, ikusten dugu. Ja, hasi dira igotzen, lehengo bidea, lehen ere hemendikan pasa dira txirrendulariak, 3,5 kilometroan eskubitara. Diferentzia dago hor, Eta orain pelotoiak MMR edo Eolo kometa taldeak erritmoa jartzen ez badu, txirrendulari hau aurreraka doa. Bai, eta ondo egiten du, itxaron gabe, bildurrik ez, eta gurpilan sartu da. Azkeneko boteinak hartzen. Bai, eta ikusiko dugu. Erasotzen duen eta aurrera juten den, edo nahiago duen beste lau txirrendulariekin aurrera juen pixkanaka. Agian bi kilometro hauek beste lau horiekin egitea... Hobeto. Bai. Hor kilometroko lautada bat dago. Bai. Eta ondoren hor datorren 500 metroko malda horretan aurreraka joan behar du. Bai, azkenen... Ezin du Eta itxoin ez da, pelotoia, zabalean, poliki, ura eran, zerbait gan, ze ja, 20 kilometro pixa gehiago gatzen dire, eta, laizter Gabiriko gainen egongo dira. 28 segundu, iesaldiak tropelari. Tartea da, Tartea da. Eta esan dugu, hor zegoela lasterketa. Eta hemen doaz, lautada horretan, Beasaineko paso horretan, Beasainetik Ormaiztia dagoen kilometro horietan txirrindulariek abantaia lortu zezaketela. Eta taldeak ez dira mugitu, txirrindulari hori bakarrik mugitu da. Hemen doaz... Hanpo taldeko Adur Arizabalaga eta Korbat Aspindaleko txirrindularia. Eta, esan du Jon Anderriz haustik, Erasora. Ikusi deulen kepa pena bazaba pixkat eta bain... lehen hausaiatu ez izana, ez? Eta eguneko izalden sartu ez izana. Bai, edo Olaberri pasata hor, beste hauekin elkartzeko aukera hori... Bai, hain lortzen duen Adurrek, baina nik ustetuen ja zaiokiko da, ze zuk lehen aipatu ezun kilometro hau, lautadan, eta gero ja berriz maldan gora jartzen die, eta hor ja atzekoak hor estutuko dute eta zaila eukiko hori aguantatzen. Eta hemen iruditan ikuste ditugu epailen autok ja iesaldin jartzen nahi dela berriro, horrek esan nahi du tartea dagoela. Bai. 30 segunduko tartea, eta diferentzia honek, agian, Gabiriko gainean, aukera ematen die... Hau lehenengo talde negoteko. Bai. Eta nor daki. Lasterketa ikaragarri egiten ari dira. Oso politia, nik uste baita neutralizatu hori beraitzat onuragarria izan dela. Eta ikusten dugu honek hemengo txirrindulariek marka aukela. Ez dakit eroriko txikiren bat izango zuen. Baina, maiota pixkat zulatua. Eta, baina... Zikina. Naizta erori, erasora. Horako txirrindulariak behar dira, gaur egungo tropelean, erasokorrak. Bai, hala da, ez? Azkenen, bere aukera jolastu do, eta Martí Gonzalo Farre txirrindulariak, bere aukera eukiko do, ez? Nei sorprenden zait pixkat iesaldik hainbeste aguantatzea, ez? Bai, azkenen nik uste non, biok esan deu. Ja, Olaberri jaitxitakon bertan eukiko zituztela, baina ikusi deu Beasaingo pason 10 segunda zituztela, eta hain berrizte 30. Azkenen tropelen geldiune potentea egon ba, eta hori iesaldentzat oso onuragarria. Beraiek beste kaize hartze dute bitarten, beraiek egurra ematen segitu dute, eta ikusiko dugu. Hemen lehen aipatu ditugun Adur Arizabalaga eta beste txirrindularia, oraindik ez dugu ikusi bere dortsala, eta
hortxe, horiek ere erasora. Eta hemen ja Maldau pixkat gogorragoa dela esan dezakegu, ez? 500 metro gogorroiek pasau ditugu, eta oraintxe berriro 103-4 horretan jartzen da beste kilometro eta erdiz edola, eta ja, azkeneko 2 kilometro horiek 107-8 110 maldakin, egia da errepidea oraintxe bertan asfaltaut indutela, eta oso azkarrago joaten dela hor. Eta ikusten dugu, limusineko txirindulari hori sufritzen, azkenen oraintxe sartu berri den txirindulari honek beste ritmo bat jarri du, eta limusineko txirindularia bera begira eta sufritzen ikusten dute. Aguantatzea Oso inbertsu ikusi dugu egun oson zehar. Aurpegi asko eman du. Bai, aurpegia asko eman du. Eskertzekoa, eskertzekoak dira olako txirrindularik iesaldin, baina nahin ja 90 piko harren kilometro sartuta, ja hankak ez die berdinak, Eskuzabala izan da, tartea iteko garaian, baina gero nik uste beste errelebok ematen utzi dutenen, beak jarraitu dina izan nik uste urrutien iristeko, iesaldia harik eta urrutien iristeko, eta hemen ikusten dugu. Beste lau txirrindularik aurrera jarraitzen dutela, eta limusin taldeak ondo, iesaldin txirrindulari bat sartu, eta gero atzetikan beste aukera batzuk bilatzea lortzen duten. Eta hemen ikustitugu eguneko iesaldiko kidek, Lohan Buiez, Eneko Egurrola eta Emilio Etxebarria, eta oraintxe sartu berri den Marti Gozalbo. Ikusiko, Finkes Feiluko txirrindulari honek zer egiten duen Gabiriko maldain gogorrenak azten diren. Eta Martik, nik uste kilometro hau inda, apostu egin behar duela. Eraso, nik uste... Eskubita kurba hartzen donen, erasoa edo... Moitu inbarko zan, bintzat. Bai, moitu inbarko zan, eta bera aukera jolastu, ez? Azkenen pelotoia, 40 segunduta dator, nik ez nuen espero olaberrin eondan abiadura eonda gero, hemen erritmo suabe hau markatzea, ez? Nik uste Teolo Kometa hemen berre taldek norbait jarri barko zola tiratzen kruzteaino. Gaina ikusita zenbat kide zituzten. Teolo Kometak 4, eta hemen da, hemen dago eskuma hartzen den kurba hori, eta azkeneko kilometro eta erdia. Bai, gogorrena, beti egon guztien esan deun kilometro eta erdi. Hemen 110 jartzea errepidea. Hemen, kosta egiten da hemen, aurrera juta. Eta ordoa Marti, Ez du itxoen nahi, aurrera, eta ikusten nik irutu zait Alinkoko txirrindaria gehatzen ari zela. Eta hemen, Bazkoko beste txirrindari bat erasora, eta askotan aipatu erreferentzi bisual hori baita orain lortza daukete. Hemen ikusten dugu, Alinkoko txirrindariak baita egun guztia iesaldian pasa ondoren ja agur esan dio, baina txalotzekoa Eneko Egurrolaren gaurko lasterketa. Bai, Alinko orbea, txirrindulari guztik berdina dauketen bizikleta horietako talde bakarretarikoa da, eta egia esan itxura oso ona ematen dute lasterketa guztietan. MMR erasora, Oskar Bian, txirrindularia, ja aurten lasterketetan postunak lortu ditu, normalean morroi lanetan ibiltzen da, baina aurrera jodo eta ikusiko dugu, eta pedalkolpe politiarekin, pedalkolpe politia dauke, eta zerbait lortzen duen, eta ikusi barko atzekoak zerbait egiten duten, ez dakit, Eolo Kometa, eta horiek ez dira bat ere mugitzen ari. Harritzeko, eta hemen tropeleko irudiak, elektromerkantil eta Bazkoko txirrindulariak buruan, Ibai Irisarri eta Marka Euroki ere, hor egun guztian. Gaurko lasterketan ikusten horre ez gatzeola, oso kolokazioa eta aritza jende ere. Bai, oso indartxu. Gaur oso indartxu ikusten dut. Eta hautagai nagusiek hemen jo behar dute, Nire ustetan hemen jo behar dute. Hemen zerbait mugitu behar dutela, seguro. Kilometro ez dute itxaron. Portu bat bakarri falta da, eta azkeneko mendatean ez dituzte kenduko 40 segundu. Eta ikusiko, erasoren bat jotzen duen norbaitek, eta ni gogotsu nago ikusteko
nola pasatzen dian Gabiriko mendate honetan, eta hau hementxe ja ia hauek goran, goian daude, bai. Ia goran, hauek. 400-500 metro besterik ez zaie falta Gabiriko mendateko pankartara iristeko, eta hemen doa, eta hor doa Markel Beloki berriz, eta Ibai Irisarri. ACB. Eta esan ditugun bitxirrindulariak, bai. ACB. Lehen ere biak esan dute bata bestearen izena, nik uste eta hauek lagunak izan da eta ondo hortxe doa. Marko Martin, bai. Lehen erasoa jouen Oso indartsu oso indartsu, bai. MR gaur oso indartsu da biden taldea da, eta ikusi beharko dugu gero Eolo Kometak zer egiten den atletikan. Nik uste tiraka jarri ordez, ja aurrera joan barko liratekela, eta ikusiko dugu, indarra dauketen Markel Belokien erasori jarraitzeko. Eta naiz eta 40 segundurekin hasi mendatea, nik uste goran hortxe hongo dira harrapatzekotan, ez? Azkenen oin eraso oso bortitza izan da, hauek hasitik handoazen txirrindulariak dira. Latza izan da Markel eraso. Eta hor ikusten dugu, Eoloko txirrindulari bat hor gurpilan sartu dela, eta hazelau txirrindulari. Eta Ibai Irisarri oso indartsu, Esan dugu... Oso eratz jarraitu. Bai, esan dugu 5 goraka... Top 5ean dagoela gure ustez. Top 5ean dagoela. Eta gaur erakusten ari da. Erakusten ari da dudarik gabe. Bai. Eta jende asko, Gabiriko... Bai. Gabirin, Jende asko. Gabiri bezalako herri txiki baten jendetza, Xabier. Eta ikusten dugu, ja... 100 metro. Azkeneko aldapan, 100 metro... Eta ikusiko dugu, atzekoek ere beste erasoren bat jotzen duten, ea Marko Martinek Olaberrin egin duen berdina, goitikan 200 metrora erasoa bota, eta ikusiko dugu, ze egiten duten ados jartzen dian, aurrera jundian 5 txirrindulari horiek, eta ikusten dugu, Markel Beloki jarraitu egin nahi, eta Sergio Calvo nik uste esango nuke dela Eolo Kometako txirrindularia. Eguneko 4 txirrindulari indartsuenak direla nik uste. Oin ikusi beharko da, Gabiriko jeitxera honetan zer gertatzen den. Jeitxera oso teknikoa, abiadura handia hartzen den jeitxera. Eta ondo ezagutu beharrekoa. Eta ondo eroriko asko, tamalez eroriko asko gertatzen dira jeitxera honetan. Zuk izandakoa. Eta gaina errepidea bustita dago. Nik usteet garrantzitsua izango dela korredore bakoitzan teknika kontu neukitzea, bakoitzak bere teknika kontu neukitzea, eta ikusi ezakegu, Eta errepide ezagutzek asko egiten duelako jeitxera baten, azkenen kurba askoko jeitxera izan da, nik usteet ez bali maizu ezagutzen konfiantza gutxirokin sartezala kurban, baina ezagutu ezkero hor da klabea, eta nik usteet Markel Beloki eta Ibai Irisarrek hor daukete. Errepideak ezagutzen dituzte, eta hortxe onditeke klabea ere. Ibai Irisarri esan dugu goraka top 5ean zegoela, beraka... Erakutsiko digu, beha gaur zer egiten duen. Beraka ez da txirrindulari abilena. Eta Eolo Kometako txirrindularia, joaten ari da, nik uste hori atzo hemen ibilitakoak direla, errepidea ikusten, ze bestela aldapa bera oso trebe bota da, eta ikusi beharko dugu. Ea bakarrik joaten den, baina bakarrik joan ezkero ala ere atzetikan Markel Beloki eta Marko Martin MMR taldeko bi izan da, azkar harrapatuko dituzte, nik usteet. Jeitxera honek bi zati dauzkala pentsatet, ez? Goiko kurba azkar horiek, eta lehenengo paella hori, eta orain iesaldia dijon bigarren zati honetan sartzen nahi da, ez? Hemen ointxe ezkerrea jirauko do karreterak, beste paella bat eukiko dute segitun eskubita, eta azkeneko 2-3 kurba azkar eta arriskutsuak. Azkarrak ematen dute, baina itxi egiten dira, eta hor susto asko egon daitezke, eta hor egoten dira askotan sustoak, eta hon ikusten dugu. Ja azkeneko paellan, beste pare bat kurba, eta ja azkeneko tramon egongo die. Eta ja beste 5 kilometro lautadan, eta ja berriz Olaberrin. Bai, azkenen iesaldik bere euskerak bauzke, Metara iristeko nik usteet oso nekauta iritsiko diela, eta azkenen pelotoiek 2 kilometroietan harrapauko dituztela, baina pelotoia geratzen bada, eta beste 30 segundu emanda, minutu batekin itxizkero,
garaipen aurrean dago. Bai, seguro. Eta ikusten dugu, pelotoia luze eginda, txirrindulariak banan, Beran dira, bai, Beran dira, Irizarreko kruze horretan sartzen. eskubitara hartu, Ormaiztegira bidean, eta gero, ja, 3-4 aldiz pasa diren errepide hartuko dute berrize, eta ja, Olaberriko mendatera bidean. Hiru txirrindularioek apostua egin dute, Eta ondo, atera zaie. eta oso ondo atea zaie, oin 5 kilometro hauek Eta ikusten dugu, Eoloko txirrindularia sartu bai. eginda, esan duguna, Xaber, oso ondo jaisten da oso ondo txirrindularia. jaisten da. Oso ondo jaisten Eta da hori, txirrindularia. Olaberri jaisten oso garrantzitsuen daiteke. Eta ikusiko dugu, nik uste dut arnasa hartu ordez aurrera joan barko litzatekela. Ezin du itxoin. Atzean MMR-ko bi txirrindulari horiek. Baina bertan daude. Bai. Ibai Irizarri izen. Ibai Irizarri tiraka. Oso indartsu ikusten egia. Bai, Ibai oso indartsu dago. Eta nik uste Eoloko txirrindulariek ez dola interesa aurraka juten. Ikusi do, konfiantza irabazi do ikusten aldapadera indartsuena bera dala, eta Olaberrin joateko aukera duela, baina ikusiko dugu, Oin ikusi beharko da ze jarrera hartzen duten txirrindularik, ez? Hemen 8-10 taldetxo hain da, eta lehen esan dugu bezala. Hemen pelotoitxo hau gelditzen bada, txirrindularin batek erasoa jo dezake. Eta Olaberrira segundu batzukin iritsi. Eta nik uste batek joko duela. Ez da, hola, guain atzetikan sartzen den txirrindulari bat abiadura... Aritza hor sartzen, lehenengo 10 txirrindularietan. Eta nik uste batek Eta orain aprobetxako dela... zuzendariaren... Iritzia oso garrantzi. Bai, oso garrantzitsua. Bi 3 txirrindulari dituzten taldek erasotu egin beharko lukete, nire ustetan. Eta ikusten dugu, eguneko iesaldian egon den txirrindulari Digartza taldeko Emilio Etxebarria oso erasokor. Atzek, hautagai nagusek harrapatu eta erasoan jarraitu. Ormaiztegi herrin sartzen, txirrindulari onak eman dizkigun herria, bai. Izagirre bi anaiak, eta, mentxe, ja, talde potentea inda, txirrindularitza kultura handia duen herria, Bai, dudarik gabe. Ziklogrosak, errepidea ere asko apoiatzen du. aurtengo Gipuzkoako klasika, Bai, oso zer da politxe izan zana. eta hemen geldialdia dago, Ibai? Bai, eta horrek azkenen esan deuna, atzetikan txirrindulariak sartu, eta batematek agian erasoa gota, eta helmugan aurkitu. Ikusiko dugu, nik uste dut, haueko handikan, egunean ikusitugun txirrindulari indartsuenak. Sergio Calvo, Markel Loki, Marco Martin eta Ibai Irizarri. Horiek ikusiko ditugula Olaberrin gora aurrean, eta, ikusiko dugu gainontzekoak zer egiten duten. Lehen neutralizatuak izan diren errepetxo horretatik pasatzen nahi die, MMR-ek 3 txirrindulari dauzkela Bai. ikeu, Eoloko metak 2, Ibai Irizarri oso aurrean. Eta hor doa, edo ez? Ezin diote... Hortxe doa, baina ezin diote aukerari, ezin dizkiote metrok utzi. Ibai Irizarri ezin diote eman. Eta MMR-ko 3 txirrindulariak esango nuke diela Adrián Garbajosa, Marco Martin eta Markel Bloki. Ikusita Adrián Garbajosa hola nahiko bajua eta oin tiraka da bilena dala. Hanpako txirrindulari bat ikusi daikeu? Ies egin dona gabirin, adurrar ez da hola. Eta nik uste dut hain MMR tiraka jarriko dela erasoiek saiesteko. Tiraka jarri eta erasoiek saiestu. Baina ikusiko hau. 15 txirrindulari, ez? Bai. Eta nik uste du... Kontrol lanean MMR. Euskaldun desende sartu dela azkenen. Bi txirrindulari oso garrantzitsu dauzkete. Eta behin aldein barko lukete apustua, ez? Ezin diot niongo txirrindulari utzi aurrea iten. Eta ikusiko dugu, azkeneko igoera honetan... Eta ikusten dugu, Marko Loki urduri, erreleboak eskatzen. Baina hor beste txirrindulariak adi pentsatu egin behar dute, ez? Ezin dira errelebora pasa, ez? Azkenen badakite behaiena dela hautagai nagusia, eta... utzi, ardura. Eta behai utzi beharko liokete... Azkenen behaiek aliketa ezin diote lasterketa oparitu, ez? Aliketa egin gorde dute azken mendaterako. Eta hau da nik esaten nuena, Ibai, Bai. Iparraldeko txirrindularia... Egun guztia iesaldian eta hala ere hor, erasora. Eta esan dugu indartxu zegoela. Bai. Baina... Eta hor doa. Korbata espindaleko beste txirrindulari bat.
Egun gaur erasoan ibili diren 3 txirrindulari, berriz ere hoiek. Eta atzetikan Aritza Allende, tiraka, Unai Ramos, Ibai Irisarri, Marco Martin bera ere, hoiek pixkanaka beti egiten den joko hortan. Azken hori beti joko bada erasoa, zuatea ni, begiratzen hasi, eta ikusi beharko dugu azken fine nola bukatzen den, hau, 2 kilometro Olaberriko mendatera izteako, ze ustezu Xabier? Nik, ez dakit Emerreko txirrindulariek oraindik puntutxo bat gehiago daukaten, ze Olaberrin erasotu indute, jarraitu indiete, 3-4 txirrindularik jarraitu indiete, eta Gabirin, berdin agia orain ja 100 kilometro ukiko dituzte lanketan txirrindulariek, eta azkeneko portu horretan ez dela berdina 60 kilometroa pasatzea edo 100ean. Ez da berdina. Eta Gabiriko mendatek min asko indo bai. Hankatan, ze oso azkarri godia, gehien bat, esan deunen, azkeneko kilometro eta erdi hori oso azkarri dute, eta nik uste dut hain erasoren bat ikusiko dura. Geldiune oso handia dago, eta nik uste dut hain eraso txikiren bat ikusiko dura, eta hor da. Hor da nik esan gurke Marcos Freire bera, Eta hemen berreko badaki ezin diola utzi metronik, ezin diote utzi ordekan ikaragarri biltzen den txirrindularia, eta... Marco Martin bera, Oso Martin bera, lasterketa hemen egon daiteke. Eta hor Ibai Irisarri, nik uste Ibai Irisarri badakila Marco Martin... Konturatu da, baina nire ustez Ibai Irisarrik ezin du jokorretan sartu, ez? Konfiantza izan behar du bere Olaberriko igoera horretan. Eolokometako txirrindulariei utzi beharko liokete. Eta hor da, Aritza Allende ere, Bai. Interesa du hor zatzen, baina, normala den bezala Emerrek ez dio utzi nahi, eta ikusi beharko dugu. Nik uste eta baita pixkat burua hotz izan behar dela momentu horietan, eta ez berotu asko, ze azkenen... Ondo jolasten ari diren bitxirrindulariak eolokometakoak dira, gurpilean, momentu hauetan gurpilean... Eta hor doa. Baina ikusten dugu, Marco Martin atea da Marcos Freiren gurpila, baina erreleborik ez. Eta Marcos Freirek geratzea erabaki du. Aki Marco Martinek goraka... Beha binen dehartxugoa dela, eta normala da. Azken finen ez baren bede erreleborik ematen, ez dio eraman behar elmugaraino, berarekin. Zertarako. Eta 500-600 metro, eta eguneko azkeneko mendatean izango gara, Bai, Xabier, ikusiko dugu, 15 bat pertsonako talde honetan, eta hor, Ibai Irisarri, hor doaz, Ibai Irisarri eta Unai Ramos. Ez, eta Marke Bloki ateratzen da. Ikustet, Ibai aurpegia gehiagi ematen edala. Oso hanka honekin nahi dela ikusten, baina taktikoki, kotxetik, limusineko kotxetik, kontrolatu egin beharko lioketa. Bai, burua hotz mantendu behar diote horrelako momentutan. Askotan, txirrindularia bera hor aurrean ikusten da, eta zuk esan duzun bezala hanka oso honekin, baina burua hotz mantendu behar du eta konfiantza eduki... Azkeneko igoera horretan, azkenen ikusi dugu goraka Markel Belokin atzetikan jundala, eta nire ustez hor mantendu da, bere lasterketa hor da, hola, ez? Bai, azkenen, eta ikusten dugu, Marcos Freirek ez du nik uste badakila ez dela indartsuena aldapa gora, eta orduan lautadan egin nahi du aldapa gora atera izaioken tarte hori, eta hanpoko Aduraritza Balaga oso adi gaur baita. Bai, agian Marcos Freirek eusten saiatu beharko zen Olaberrin gora, ze goiko favoritoien paroiek etxoiten, eta esprina, beha izan daiteke... Esprina ditzezkeu, nik nire... Baina, hemen txagara, eguneko azkeneko mendatean, eta hor txogoaz azkeneko 2 kilometroien bila. Bai, ja, Olaberriko mendatei gotzen hasi gara. Horrenak hasieran daude, lehenengo kilometroan, ez? 2 kilometro, euneko 7 eta euneko 13ko porzentai maksimoak, nik uste... Hasieran daude euneko 13ko, 12ko, 11ko porzentai maksimoiek, eta favorito. Eta hor, ikusten dugu, Ulma taldeko Beñat Inarra ere, egon guztia izkutuan. Nik uste dut betikan jo ezkero luze egin. Bai. Luze egin. Nire ustez, etxo inimarko zen MMR eta eoloko erasoiei, ez? Eta hor gurpilan atera. Bai, eta gurpilan atera. Denak iguaina Ibai ez dela oso azkarra. Eta bildur asko ikusten dut lehenengo malda hauetan, Eta oso gogotxi Ibai, gutxienen ikustenen txirrindari bat hor, bere ganatatza eta nik uste dut hor lehen esan bezala burua hotz mantendu behar dela. Ni haindik pertsonalki bai, Markelen erasorren zain dago, Bai, argi dago Markelek erasoa joko dela, baina nik uste ondo neurtzen ari dela. Gauza da,
ea, begirada idea botatzen Ibai Irisarri eta Markelen artean, eta bueno, nik uste ikusiko, Beñat Iñarra ere oso indartsu eraso horretara ateratzen, eta bueno, atzeko eta jendea Hugo Paredes erritmoa jartzen, Berdez doan txirrindulari hau, Ez Hugo dugu Paredes egun guztian eskalatzaile ikusi. oso, ez. eta eskalatzen da, baina ez dugu egun guztien ikusi, eta bain azkeneko portuan 100 kilometro hanketan eraman da, erasoa. Eta hor, Eta Ulmako liderra erori eginda, baina hor daukate bere bigarren baza, Bai, Beñat Iñarrak aurten maila oso handian. oso ona erakutsi du, Gipuzkoako itzulir eta Gipuzkoako klasikoan gehien bat oso ondo ibilien txirrindularia da. Eta Gainditu dute lehenengo malda gogor hori, eta ez da egon MMR-en eraso hori. Markelen erasoa nik uste, Harrigarria, lehen ere Markelen erasoa Agian bigarren zati honetan ikusi Ez dugu. dauzka bere hankariko berenak. Ikusi Marko. Azkenen badakigu Olaberrin lehenengo Ez zazpiro metro gogorra oso dira. ondo taktika hau ulertzen, ez? Azkenen aurreko bi mendatetan zuk erasutu duzu. Eta nik uste orain erasutuko dela, Orain jo behar du, Lehen ere- jo behar du, 500 metro hauetan. Lehengo Olaberriko mendaten ere hemen ingurun jo du. Eta ordoa Markel Bloki ikusi beharko du, Marko Martin gurpilan erraz, Sergio Calvo eta Gerard Kanu uste dela bestea, eta Ibai Irisarri. Azkenen Ibai Irisarri guain pixkat kostata, baina Markel Bloki ez dugu oso indartsu dijo, baina nik uste nuen eraso bortitzakoa joko zuela, 300-400 metro falta dira zati gogorrena bukatzeko. Eta Beñat Iñarra horra. Eta hortxe doaz eguneko 5 txirrindulari indartsuenak, Bai. MMR-ko 2 taldekideak, 2 eskalatzaile oso onak, Eolo kometako beste 2 txirrindulari garrantzitsuenak, eta Ibai, Euskaldunen artean indartsuena. Bai, dudari gabe. Eta Beñat Iñarra ere hor izkutuan dijo, baina gurpilan sartu da, Ez genuen espero bere maila hori, Ez, favoritoen maila. artean sartu da genukan, baina bigarren mailako favoritoen artean. Ez genuen uste hainen favoritoen nagusi izango zela. Eta Ibai, nire ustez malda gorrenak pasa dituzte, eta orain ikusi beharko da, Atzetan jendea sartzen ari da, Bai, geldialdi honen ondoren nola geratuko den lasterketa esprinean iritsi Eta daitezke. Nik ez nuen espero. Nik espero nuen bakarka iriste. Bai. Eta ikusi beharko dugu Eolo kometako txirrindulariak egingo duen jeitsiera. Ikusi dugu Gabirin nola bota den. Eta ea bain. Eta aukera orain ondo jeisten diren txirrindularientzat. Kilometro eta erdik. Eta ordoa Markel, eta ordoa beste bat, eta orain bortitza, erasoa. Bere taldekidea erasoa ateratzen. Isten. Hori ez dut ulertu egia esan da. Eta ikuste dugu Ibai Irisarri txikituta Ibai Irisarri. Burua ez du hotz mantendu. Eta gehiagi berotu da. Eta nik egia esan jarrera hau, MMR-en jarrera hau, zaila ulertzekoa pixka bat, ez? Bi biren aurka, Bai. Eta hor da Marko Martin ikuste dut mendiko sarearen puntuen bila. Ikusten da Eolo kometako 2 txirrindulariak, agian goraka ez direla MMR-koak baina gehiago, baina esprinean gorpuzkera ikusita. Nik uste dut indartsu badirela. Sergio Calvo nik uste dut oso indartsua dela esprinean, eta ikusiko dugu hain, maldan bera bat ematek zerbait egiten duen, baina ez dirudi. Dirudena Markel buruan jarrita horregen dutela jeitxera, baina bueno. Eta jeitxera honek bizpairu 3 kurba dauzka, oso azkar egiten den jeitxera, orain ezkerretara egingo dute. Eta seko dago, ez dago arrisku handirik, baina ikusi beharko da. Beti dago arrisku bat jeitxeran. Azkeneko rekta horretan, lehen esan dugun bezala, 80, norbaitek 100 kilometro ordukora iritsi daiteke, baino ez da jeitxera arriskutsua, ez? Ez, kurba oso azkarrak ditu, eta ikusten ere azkeneko kurba hau? Bai, azkeneko kurba hau, gero eskubitara beste oso azkar bat, hau, eta ja... Orain Lazkaoko pasoan bauzke 2 kurba arriskutsu, pixkat... Eta azken 5 kilometroan sartu gara, Xabier. Azken 5 kilometroetan sartu gara, eta ikusi beharko dugu... Bibire kontra, bai. Lazkaoko variantean. Lazkaoko variantean normalean beti oten da erasoren bat, baina ikusi beharko dugu
bi talde hauek eta gehien bat kotxetan zuzendariek zer egiten duten. Nik gogoa dut. Ni Eolo kometako zuzendaria banintz, Gerard Cano jarriko nuke lanean. Beste MMRko bitxirrendariak zainduz, tiraka, eta esprinean Sergio Calvo Nik oso indartxo ikusi dut. indartsuena dela... Esprinean behintzat gorputzari erreparatuz, Bai, gorputzera, indartsuena. gero ez dakit. Ikusi beharko da 106 kilometroen ondoren, 106 kilometroen ondoren, eta beste hiru lau txirrindulari sartzen, ez? Eta hor doa, berrize, Markel Beloki, nik uste dut Markelek badakila esprinen ez dala oso indartsua eta ez du nahi esprinen iritsi. Bai, baino, Ibai, dakizun bezala ointxe bertan iesitea Oso zaila. ez, azkenen releoa eskatzen du, baino uste dut zaila hor- da hor ematea, ez? Eta hor doa, ez du indar asko nik uste dut, erasoa jo barko luke hor oso indartsu, baina ez du indarrik euki. Eta hor, hemen MMRko beste bat, Bai, ikusi Ulma- barko du Ulmako Beñat Iñarra, Ibai Irisarri, Unai Ramos, eta Bizkai kadenaseko beste bat? eta Alem Erraiz. Haze boskotea. Oso bigarren plano batean, baina ere hor egon barra dago. Premundial bezalako lasterketa batean hor egon beharra dago. Eta Ibai Irisarri. Behatzi txirrindulari lasterketa urun, Eta atze bederatzi. eta esprinan ikusko dugu lasterketaren amaiera edo eraso bat. Eraso bat. Nik Eraso uste dut bat? eraso bat, Xabier. Hor, begiratzen azte direnen hor abiadura hartu atzetikan, eraso bortitza jo, eta azkenen inorrek ez du nahi gehiago gaztau. Denak nahi dute fresko iritsi esprinera eta ikusi beharko du. Eta hor doa. Eta hor doa Marko Martin eta Ibai Irisarrik gurpilera. Ibai Irisarrik bota duen setoaren ondoren Olaberriko gainean ia berriz ere hor. Txalotzekoa, Eta aurko bai, jarrera. esan dugu Olaberrian gora azkeneko metroetan Ibai Irisarrik gelditu indala, baina... Eta ikusten dugu Markel eta Marko nahiko haserre berain artean, Nik uste dut Markel haserretzen dela bere erasoetara Marko ateratzen Bai, nire ustez delako. hori ez da izan jarrea berena, kotxetikan zehoz esan beharko Itsusi geratzen lioke, bai, itsusi geratzen da telebistaren aurrean, ez? Eta azkenen horrek markaudo lasterketa. Eta bueno, ikuste oraindikan Ibai Irisarri behin da berriro Nik uste dut eraso joka. Marko ez bali mazan ateratzen Markelen erasora, eolokoek esfortzu handiago egin barko zuketela. Bai, azkenen Eta hori euroko bilatu behar da. bitxirrindularik desgastatzen dituzu, eta bueno, hain MMRren 3 txirrindulari dauzkeu, nire ustez taktika horrena, Eta hor da, Ibai. behin ta berriz erasotzea, ez? Ibai badaki bere lasterketa hor da, hola, ez? Azkenen esprinen ez da azkarrena, ez da Ez. irabazlea, ez? Ez da irabazlea. Ibai beti dago postu politxak lortzen, baina ez da oso irabazlea. Eta bueno, ikusi barko, erakutsi do indartxoa dela, baina nik uste dut esprinen... Sorpresa bat euki behar du, nik uste dut esprinen. Agian bigarren mailako esan ditugun txirrindoietako batek sorpresa ematen digu. Eta hortxe dare, ez? Eta hor da, 2 Ibai berriz. kilometro gutxi gora bera helmugara iristeko, Beasainera iristeko daukeun rekta hau, eta ondoren Beasaineko azkeneko kilometroa badaki guztiok nola den, ez? Aurreko bueltan... Eta hor da Markel, Eoloko txirrindoiak ateatzen die, baina erasokor, oso Eta erasokor. badoa, dauzka metro batzuk, lauzpabos metro. Nik uste dut ez dela geratu beharko. Harrapatu arte. Baina Eolok itxi behar du, ez? Azkenen hor abiaduran den dijoz, 50 kilometro dukon dijoz, eta rebufok asko kontatzeo. Eta argi rotondan, Argi rotondan, Bai. eroriko horik ez, mesedez. Bueno, ikusi beharko dugu. Ja, eta azken kilometroa. Behin hau pasatakon, azken kilometroan sartzen geha. Bai, ontxe kilometro eta gutxi Eta hor, Beñat Iñarra. Mugimendu ona. Bai, baina ez dute uzten. Nik uste dut Eurokometak badakila esprinean Sergio Calvorekin irabazteko aukera dutela. Eta Aukera bai, baino sorpresa egongo te dan, Ibai. ikusiko Zura dugu. postua. Nik, ez dakit. Ez dut ez esan nahi ze gafada ez bota nahi. Baina hor, Unai Ramos ere, horrelako mugimenduak Eta izan hori. kontuz metro batzuk dauzka Bizkai taldeko txirrindulariak hortxe daude azkeneko kilometroan, azkeneko
errekta edukiko dute bihurgunea eskubitara eta esprina. 304 metroko esprina. 700 metara. Kontrameta deitzen dana, oain, kurba 180 gradu, Ne ustez oso garrantzitsua da eta luze egiten da, esprina. kurban lehenengo hirutan sartzea, ez? Bai, Esprina baina oso luze egiten da, baina lehenengo hirutan sartzen ez batzea. Baina lehenengo Ez duzu garaipena lehenengo sartu lortuko. azken nik uste dut luze egingo dela. Eta hortxe dugu azkeneko rekta, Metako irudiak, ikusten dugu jende asko, orain ikusiko dugu bihurgunean sartzen txirrindulariak, Eta a ber. Ea. zein nor gainditzen den, Markel lehenengo sartzen da, eta hor bota du esprina MMR-ko bi txirrindulariak, Markel garaipenaren bidean, irabaziko ote du, edo bere taldekidea izango da. nik uste dut bere taldekidak iraziko duela. Eta MMR, lehenengo eta bigarren, MMR, ez dakigu zeinek iraziko zuen. lehenengo eta bigarren ez dakigu Markel Beloki izan den, Edo Marco Martin. Eta ikusten dugu Jokin Azkarai. Haze lasterket, eta aritza jende. Top amarrean, Top amarrean, Top amar, top amagos. lehenengo Haze lasterketa. txirrindulari hau. Eta ez dakigu nork irabazi duen, oraintxe galdetuko dugu. Tentsioa egon. Markelek irabazi du. esaten digute Markel Beloki irabazi garaie. du, ez? Merezita. Merezita. Aurpega gehien eman duen txirindularia eta merezita. Garaipena gaurkoan. Eta bueno, tentsio egongo da Marko eta Markelen artean. Ikusi dugu ja lasterretan kexaka bien artean, baina bueno. Ikusi dugu gaurko lasterketan beraien arteko relazioa ez dela... Lasterketan bintet ez dirudiona. Hori da, eta... Baina bueno. Eta bueno. Gabiriko txoa, helmugan sartzen, neka eginda. Eta bueno, baina bakigu. Markel Beloki, Marco Martin, eta ikusi barko da zein den hirugarrena. Ja, bueno, MMR-ek nik uste lasterketa eskuan izan duela une oro. Ne ustez txirrindulari barena zeuzken, ez? Goraka gehien zigozten bi txirrindulariak, ez? Eta hirugarren Ibai Irizarri. Ikaragarria, ez? Lasterketan izan diren hiru txirrindulari indartsuenak. Eta aurpega gehien eman duten hirurak. Eta azkenean ikusten da, esprina ez dela abiadura gehien dauzkaten txirrindularien... Bezik eta indartsuenak iristen dira. Baizik eta hori. 110 kilometro ondoren, indar askorekin iristen bazara, hor daukezu esprina botatzeko indarra, baina nekatuta iristen bazara, nahiz eta sprinter hona izan, eta jende asko mugan, Politia da. Urtero bezala. Bai, beste behin. Politia da, behasain bezalako herrin hainbeste jende ikustea, eta bueno, mendiko sariaren nola gehatu den, tarteko helmugak, eta bueno, ze ondori atetizu... Taldeka MMR-ek lortuko du garaipena, azkenean 3 txirrindula sartu dituzte lehenengo hamarretan. Eta bueno, Xaber, ze ondorio atetizu? Gustatu zaizu gaurko karrera? Egia esan bai, ez? Azkenen bagenekin urteko lasterketa politxentarikoa dela, txirrindulariek egia esan oso aktitude hona izan dute, ez? Azkenean hasieratikan 5 txirrindulari hori jundie, minutu eta 40ko errenta lortu dute, azkenen gero karrea markauta gerau da neutralizazio horrekin, ez? Atagoitiko... Gasolinagatik neutralizatuen lasterketa horretan. Eta ondoren espektakula izan da, ez? Bai, esan dugu, 41 kilometro, baina haze 41 kilometro, erasoak une oro. Hori da, lehenengo Laberriko igoeratikan hautagai nagusiak jotzen izan dira, ondoren Gabirin berriro, eta azkeneko Laberrian ere, ez? Bai, azkeneko Laberrin ikusi lauko taldetxori joan dela, eta gero atzetikan sartu dira beste 5-10 txirindulari, eta 10 txirindulariko taldetxo bat iritsi da helmugara. Eta oso politiak esan da. Eta hemen Marcos Freire helmugara iristen, oso erasokorra azkeneko zati horretan, eta jakindan nik usteet Olaberri eukita gutxi egitekoa zela. Eta esan dugu, ez, azkeneko bihurgun horretan lehenengo sartzen zen txirrindulariak aukerak izango zituela... Baina Markel tartearekin sartu da. Gurpilan, lehenengo sartu ezkero eta baten bat gurpilan, kosta eta, baina Markel tartearekin sartu da. Nik usteet beak apostu egin duela pixka eta reskatu kurban indartzu sartzen, eta onda atera zaio. Nikolas Alustitak ere 2021 urtean irazizuenean ere hala egin zuen, lehenengo sartu, eta
agian hori da klabea. Bai, ez, azkenen, bueno, Beasaineko helmuga honetan bi aldetatik itxi zaitezke, ez? Gaur indan bezala edo alrebes, eta gaur ikusi da, ez? Azkenen Markel bazekin oso indartsu zehola, azkeneko kilometroetan ere erakutsi do hankak oso ondo zeuzkela, eta bueno, eta azkeneko kurba horretan lehenengo sartu, eta irabazin du premundiala. Eta bueno, hori izan da gaurko lasterketa, ez? 150 txirrindulari atera die, eta bueno, gia eroriko batzuk egon diela, eta bueno, azkenen oso lehia politxa ikusi deu, gaur hor bukaeran egon martzien txirrindularin artean, ez? Bai, egun hasieran aipatu ditugun txirrindulari bukaeran ere hortxe zeuden, eta bueno, bai, oso pozik ikustako lastertakin, gusto badolako lastertak ikustea, oso entretenigarria, politxa, eta ibilbide erakargarri batekin. Eta bueno, txirrindularik ere lasterta ona egin dute, gehienek, eta bueno, lasterketa normal bat ez dela, iesaldi luze bat, ondoren erasoak, eta hemen dugu. Lehengo 10ak, Markel Beloki, Marko Martin, Ibai Irizarri, Alem Erraiz, Sanse taldeko txirrindularia, Gerard Cano eta Sergio Calvo eolo kometakoak, azkenan ez dira indartsuak izan, Ni ustez beraien artean ere bukaeran azkenen big nahi dute irabazi, ez? Ja. Eta bueno, eta hori lortzea, batek ez badio beste laguntzen ez da erresa. Eta bueno, oantxe Markel Belokikin ingo elkarrezta bat, gaurko garaia. Bueno, Markel Belokiren elkarrizketarekin arazo batzuk. Zuzenekoak. Bai, zuzeneko arazoak, eta espero dugu atorren zuzenekoetarako hobetzea olakoak, baina nik uste gaurkoan oso ondo egon dela zuzenekoa, espero gustatu izana, eta guk ere une ona pasau deu. Eta, bueno, eskerrak eman nahi izkieu gaur hau posible induten guzti, ez? Bai patrozinatzaile, bai errealizadore, bai moto gainen jundian kamarei, guztiei. Eta batez ere, hori da, moto gainen gaurko egun baten bezala jundien bi kamarai, Jorge García eta Ander Alonsoi. Eta Mikel Alonsoi ere. Eta errealizazioan hemen bikain egin duen Mikel Alonsoi. Langilea. Eskerrik asko eta... Aber Markelekin elkarrizta egiteko aukera duken. Urrengo zuzeneko ikusiko gara. Eskerrik asko hemen egoteagatik entzuten, eta placer bat. Agur!